Naiz irratian, bigarren kafea. Urte berrion eta gora bihotzak aspaldikoak zer modu zarete, bulego kesango luken bezala, itzuli dira, ez darri horratu arte kantatzeko abestiak. Egon, kantatzen hasi aurretik entzuleak agurtu beharko ditugu. Pasaden astean ez genuen irratsaiorik egin, beraz, egu berrion, gabon gau osteko aje gutxi izan dezazuela, kontu zinuxent eguneko txantxekin, urtea ondo amaitu, eta hobeto hasi. Hala, agurtuta. Hasi da 2024 eta asmo on berriz beteta etorri garen arren, gauza batzuk mantendu nahi ditugu. Adibidez, goizero zuekin bigarren kafea hartzea. Ni laugarren hartzen ari nahi dagoeneko. Over cigarettes and coffee, and to tell you that, dog, I've been so satisfied, honey, since I've met you, baby, since I've met you, oh. Mundu asko aldatu da azkeneko elkarrekin egon ginenetik, Asko, ez dakinik, astebete besterik ez da pasa, Bueno, aldatu da, bai, pentsa, Euskal Herrian herri berri bat daukagu. Usansolo udal independiente bihurtu zen 28an. Galdakaotik bereizteko prozesua amaituta, Bizkaiko 113. udala da orain ofizialki Usansolo. Ofizialki diogu lehendik ere herri nortasuna bazuelako. Horregatik, 4 hamarkadako prozesu baten amaiera ospatzeko, Usansoloko kudeak eta batzordeak festa txiki bat antolatu zuen bizilagunekin Unkina plazan. Eta Gabonen ondoren, desanexioaren eguna ospatuko dute hainbat ekitaldirekin. Herri askeak entzuten da gara Iruñean Bilbon, kantatzen da Tuteran, Ziganta Bermeon, Donostinta Gasteizen kantatu edonon, Garrasika Etxarrin eta Lixarrengon. Independentzia askatasuna. Eta nazioartean ere aldaketak Karabak Garaiko Errepublika deseginda geratu da, egitura politiko gisa behintzat. Armeniaren eta Azerbaijanen artean gatazka iturri izandako lurraldea Azerbaijanen menpe geratuko da. Gehiengo armeniar ia erabatekoa du, baina hango agintariek amore eman zuten aurreko irailean Azerbaijanek operazio militar bat egin ostean. Egi izango da bai, kafe hartzeari utzi eta gauzak aldatu egiten direla. Eskerrak, bueltan garen. Mugalari hoie Mendikate honek lotuta, zure zaurian irea da, ta kantu hau biona. Itzuli gara eta esan bezala ez ditugu ohitura guztiak aldatuko. Gaurko egunez gertatutako ekin emango diogu hasiera saioari, beraz, gaur ilargira begira jarriko gara. Izan ere, 1839an, Luis Daguerrek ilargiaren lehenengo argazkia atera zuen Frantziatik. Daguerre tipoa sortu zuen asmatzaileak eta makina horren bidez, irudi positibo bat lortu zuen zilarrezko joduroz estalitako kobrezko platka batetik abiatuta. Ulertu duzue? Nik ez oso ondo, baina hori da gertatu zena. Hala ere, ofizialki lehen argazkia dena John William Draperrek egin omen zuen New Yorkeko Unibertsitateko kimikako irakasleak 1840 urteko martxoan. Hori lortzeko 20 minutuko irudia hartu zen 13 atzbeteko teleskopio islatzailea erabiliz. Berriak laguntzaren ondoan, bidea doinua daramatzagu kolkoan. Ilargi berriak laguntzaren ondoan. Eta ilargia hain da liluragarria, ari begira jarraituko dugula.
Gaurko egunez, 1949 Luna Guan espaziontziak ilargiaren gaineko lehenengo hegaldia burutu zuen. 1969 arte gizakiak ez zuen ilargia zapaldu, baina hamarkada bat lehenago espazio misioak egiten ari ziren jada satelite naturala esploratzeko. Luna Guan lurreko gravitatetik irten eta ilargitik haratago iritsi zen lehen espaziontzi ere izan zen, jaurti eta 34 ordura, gutxi gora bera. Ontziak gure planeta inguratzen duen erradiazio gerrikoari buruzko datu berriak eskaini zizkigun, ilargiak eremu magnetikorik ez duela deskubritzea ahalbidetu zuen esaterako, eta eguzkitik datorren eta eguzki sistema zeharkatzen duen eguzki haizea detektatu zuen. Galtzen dituena, na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaudet bere argia ikusteko irrifarrez gero ilargiari buruzko efemeride gehiago ez, baina izarrak ugari. Gaurko egunez jaio zen Carmelo Gómez, espainiar aktorea. 2 Goya sari ditu Gómezek, aktore onenarena eta taldeko aktore onenarena. Eta gurean ezaguna da Euskal Herriko hainbat zuzendarirekin lan egin duelako. Julio Medemekin Tierra eta Bakas pelikuletan, Montxo Armendarizekin Secretos del Corazón filmean, Imanol Uriberekin Llegaron de noche, La carta esférica edo El viaje de Carol lanetan, edo Gorka Mertxan Donostiarraren Nire aitaren etxea pelikulan bertan Txomin Garai etak mehatxatutako enpresa buruaren papera egin zuen. Lauteatu gainean, ilargia erdian, eta zu gurutz begira, zuek eskuetan putzara bateken pu, nire neturriko da. Aktore gehiago. Gaurko egunez jaio zen Olatz Gamboa Pilar, bizkaitar aktorea antzerkien eta zineman ibilitakoa. 2018an aktore berri honenaren erzila sarirako izendatu zuten, eta 2020an antzerkiko emakumezko aktore honenaren sarirako izendatu zuten Euskal Aktoren Batasunaren sarietan. Eta gaurko egunez jaio zen Cuba Gooding Jr. estatu batuar aktorea, 1986an Jerry Maguire filman Rod Table kirolariaren papera antzesteagatik gizonezko taldeko aktore honenaren Oscar saria irabazi zuen. Eta gaurko egunez jaio zen Lidia San Jose Lidi, Madrilgo historialari eta aktorea. Askorentzat ezaguna, azkeneko urteetan Pakita Salas telesailean agertzagatik. Paquita tiene una pena, Paquita quiere más. Con el mundo por montera maneja la ciudad. Ay, si Paquita supiera que maneja su suerte en prodigio, su mente y su forma de andar. Horrela, izarrez inguratuta, hasteko moduan gaude ezta, gaur Maialen Teiabide dator. Ez dakit zertaz hitz egingo digun, baina esan digu gosaria ekarriko duela. Beraz gu, pox-poxik. Tira uste dut erabaki duela gaia, September kanta aztertuko dugu eta zergatik ote den hain ona azalduko digu. Eta Karikoitz Goikoetxeak Euskararen geografia berria lana aurkeztuko digu. Txillardegi hausnartu soziolinguistika sarietan, 2. saria eskuratu berri du. Has gaitezen urteko lehen 2. kafea hartzeko prest. Eta 2024an beste mordoa hartzeko gogoz. Ongi etorri, 2. kafera. Bai, espero dugu egunero 4 kaferekin hasi behar izatea, baina gaur urtarrilak 2 ditu eta hemen izketan ari zaizuenak 4 gorputzean dagoeneko 4 kafe, urtarrila 2 egun bakarrik. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete 2. kafean. Zuekin, jaun Andreok urte berriak gehiegi aldatu ez duen gizona. Julen Goikoetxe Arbe oso, zarrak berri. Zarrak berri, egunon. Zuekin, jaun Andreok urte berriak gehiegi aldatu ez duen emakumea, Goiuri ezei zarandia, zarrak berri. Nola ez ez? Bai, aldatu zatoz. Asko. Azkara konturatu ba. Goizetik jamarmarka ari zinen. Aserreta. Ozpinduta. Hori egia da. Egunon.
Eta izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide gaur, bigarren kafeak 683 du, goizak 10:16 urtarrilak 2, gu 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, ongi etorri bigarren kafean zarete, naiz irratien. Bai, Earth, Wind and Fire taldearen September kantu honekin abiatuko dugu gaurko saioa pixkat girotzen joan zaitezten. Ze gaur, goizeko 11:00 boletinaren ostean Maialen Tellabide gurean izango dugu kantu hau hain ona zergatik den aztertzeko, edo esan digu, behartzuela kabletxo bat pistak banaka erakutsiko zizkigula, eta bueno, gauza friki xamar jarri daiteke gaurkoan, baina tira, ondo, urte hasteko moduko sexua behazteko, kantua daukagu. Eta esan da bezala guk urte berriarekin aldaketa gutxi, pixka bat zarragoa garela, egun batzu zarrago, azkeneko saioa egin genuenetik, eta betiko moduan maite duten tartearekin saioa abiatzeko moduan etorri garela, eta ez aldatuko, esango nuke, ez da? Beraz, Julen Goikotxo arregozu, zina zure maite dute? Eskerra prestatu datoren naizen. Nik maite dut, nolabait esateko, holtza batera atera, eta publikoa berehala poltsikoan sartzeko gaitasuna duen jendea. Eta adibidea jarriko dut. Iragan larun batean, Azpeitian izan nintzen, Grises taldearen azken kontzertua ikusten, eta, bueno, testu ingurua jartze aldera esango dugu, ez? Gartxotun zain letona, gure lankidea izan dela azken urteetan Grises taldeko basu jolea, eta kontzertua luze joan zen, 2 orduko kontzertu eskaini zuten, eta horrelakoetan badaki duzen musika taldeak, holtzatik joaten dira, eta gero berriz ere bueltatzen dira, eta hoietako bis batean, Gartxot bera bakarrik ateratzen holtzara, eskuan bazeraman, paper edo kartoi bat, eta esan zuen 3 bertso bota behar zituela, 3 abanera bota behar zituela. Eta akaso izan zen, kontzertu guztian jendeak gehien txalotu zuen tartetxoa, ze bota zituen 3 abanera, eta naritu zen, taldekiri eskerrak ematen, eta kasi zestoar adoptatu ere sentitzen dela, eta zestoak izan behar zuela Gipuzkoako hiriburua, eta horlako kontuak esan zituen, eta horixe, Gartxotek 5 minutuan bilduta zegoen publikoaren gehiengoa beintza poltsikoan sartu zuen, gero egia da, lehengo taldekideak ere igo zirela holtzara, bajua jotzera, eta bere beste bat bajua jotzen aritzen bitartean ikusten zen jendearen gainean publikoak gainean hartuta zerabilen, beraz, Gartxotek asko gozatu zuen, eta Gartxotek asko gozarazi zigun, beraz, hemendik Gartxot, honen naiz. Zine zure maite dut, hau, Juri? Duela aste batzuk oparitu zidaten Miren Agurmeabe eta Nepikazaren Begiak Zerumugan liburua uste dela 2020 ingurukoa, eta etxean nuen irakurri gabe. Eta urteko azken egunean, esan nuen, guain hemen badaukat ordula ordaintxo bat, irakurri egingo dut poesia liburua da, eta ipuin liburua da, eta esan nuen, edo zein horri zabaldu, eta hori irakurriko dut orain. Eta irikin nuena, konturatu gabe, izan zen oso aproposa urteko azken egunerako edo urteko lehenengo egunerako. Ze, ala dio. Garoa osto batetik edatea. Marrubien saskian basoa usnatzea. Brixaren kilikiliak azalean gordetzea. Oskilasoaren kantua konprenitzea. Argi amandrea goroldioan igartzea. Bizitzea, erloju guztiak apurtzea. Eta esanen, wow.
listo, pikutara urteko asmo honak, dietak, mendira gehiago joango naiz, ez dut mugikorra hainbeste erabiliko, eta horrelako kontuak, sonen, hementxe, hauxe gakoa, bizitzeko. Ze hona. Dena esan behar bada, Instagramen publikazio eder bat egiteko ere eman zizun. Hori beste publikazio bat zen. Beste bat zen? Bai. Baina poema bera baliatu zenuen, ez? Ez. Nola ez? Ez. Nik irakurri dut poema hori zure Instagramen, ez? Baina ez publikazio horretan. Beste bat zen. Beste gauza bat. Trabozikinak ezatera, Ez. Edarra zan, baina uste nun hori zara. Ez. Jo, nik maite dut, ez batzuk ekarri ditut, baina urte hastekoak aso maite dut beharko dugu, ez da? ez du zertan, Ez du zertan? Ez. Bai, igual saiatu gorez maite dut. Orekatu bintzat, bai. Bota maite dut eza eta gero maite duta. Venga, maite dut ez. Ez dut maite telebista saioetan, gabon gironetan eta beste momentuatutan playback txarrak eta kutreak egiteko joera. Playback egin bar bali maduzu, atera kantatzera playback batean, ahotsa egiazkoa izan edo ez, berdintzait, baina ez jarri bateria jole bat eskobilekin, kaja tuntun krasonatzen, gitarra espainola bat, zazpi distorsio pedal dauzkan gitarra baten solo egiten, teklista bat kortxeak sonatzen ari den bitartean eskua tekla gainen jarrita, ez dakit, duintasun minimo bat, eta egia esan, nik hortarako nahiagoet musikaririk ez egotea holtzan. Jarri, playbacka, ondo, baterista da, kodigoen barruan ulertzen dugu, baina, holako playback txatxuak ere, ostras. Bai, ikusten duzu, 80. hamarkadako bantzeko telebista saioetan, ez da, eta orduan, bai, ikusten zen dituen, teklatuarekin bakarri ez dakiz ez parra egiten zen, begira, eta 2023 24 urtean gaude. Oraindik ere otsaila martxo aldera arte horrela ibiliko gara, eta gauzak berdin egiten direla ikustea, ez dakit, ados nago era bate. Baina maite dut urte bukararekin izaten ditudan ere borrokatxoak. Ez ditut bat ere maite orokorrean gabonak, baina bereziki abenduaren 25 eta urtarriaren bata egun oso iluna dira niretzat. Hola, triste jartzen nauten egunak eta utxune asko sentitzen dudan egunak dira. Eta orduan nolabait erasotu egiten ditut. Igandeak erasotu behar diren bezala, ezta? Gauza asko egin, pixkate endorfinen jonki bihurtu. Eta orduan alaxe amaitu nuen urtea, ez? 31an 12 orduz egin nuen lo. 30 hogeita hamaikaarako hartan, esnatu nintzen da, eguerdi bordu batak ziren, da zen, ostra, ez ozen barrauke, iribizitzakin. Eta, hortxe, lagun batzuk San Silvestre Cruzan atera bartzutela, zen, bai, hause momentua. Eta hor, atera nintzen hankorrika, justu xamar, dena esan behar bada, baina tira, elmuga gainditu genuen, pixka bat luzatu, tragotxo batzuk hartu, faldu, eta gero, helbururik genuen, baino parrandako eskorra egin nuen, Etxeazpiko taberna gitxi, eta, goizeko 6 etxera joan da, guztu ondo egiteko, ezta? Etxeazpiko taberna gizten zirela ziurtatu, eta gero... azkenean zentro-zentroan bizi garenok, hori xedu arazoa ez. Horrelako gau batean etxera joan ezkero, zaratasko izaten dela, eta hobe kalean etxean baino. Eta, kontu goizean esnatu eta uzturrera joan nintzen, antxe kontzertu bat ere bazegoen, Iñaki Labakak eskaini zuen, Iban Alzate basuan zuela lagun, eta holaxe, eguna bukatzeko banekien, oraindik ere siesta pixket egin barko nuela eta ondoren gaua pixka luzatuko zela. Eta hortxe dator maite duta, eta da aspaldi egiten nuen zerbait, eta da lasai hartu arratsalde iluntze gau parte hori pelikula bat ikusteko, edo pelikula pare bat ikusteko. Eta etxean erabaki nuen, telebistarik genuela behar, aspaldi, etxera bizitzera joan nintzenean, urte batzuk badira. Baina badaukat proiektore txiki bat, kristolanak hartu nitu, nantxetetxuan instalatzeko, kabletxoa barruti botatzeko, ordenagailutik jarri, eta dana txukun eukitzeko, eta uste baino gutxiagotan, nahi baino gutxiagotan erabiltzen dut, eta atzo erabili nuen, eta Coen anaien Fargo pelikula ikusi nuen, nahiko pelikula, zaharra edo, izango ditu 30 bat urte pelikula horrek, eta antxe Frances McDormand oso gazte bate agertzen zen, eta bakiztuan gozatu hartu nuen, eta gaur goizan esnatu nahi zenean, ikusi duen etxeko sala, etxetik abitzerakoan pentsatut, ze gustora ontzinen atzo hemen, bakarrik, pelikulat ikusten da pake-pakean, eta hori xedan ere maite duta, gehiagoten egin barko nuken zerbait dela, baina askotan bizitza azeleratu xamarronetan, horrelakoetarako tarte gutxi hartzen dudan. Proiektora jarrita utzi? Ez da bideragarria, ez? Ez dakit oso jasangarria den, lenteare gastatu egingo da, elektrizia xurgatzen ariko da, horrek kutsadura sortzen du, ez dakit.
Goizeko 10:26 urterriak biditu gaur eta bagoaz aurrera hementxe bigarren kafean naiz irratian urte berri on denoi eta animo bizitzekin, altxa burua, edo ez duna etortzen badare. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Azken urteetan euskararen ezagutza hedatu egin dela diote datuek. Baieztapen horren irakurketa egiterakoan, hainbat alderdi kontuan hartzea ezinbestekoa da ordea. Errealitatearen argazki egokia egin ahal izateko. Alderdi hoietako bati heldu dio Garikoitz Goikoetxea Etxeberriak eta euskararen geografia berria lana egin du. Lan horrek soziolinguistika klusterrak antolatutako Txillardegi hausnartu soziolinguistika sarietan bigarren saria eskuratu berri du eta izenburutik ondorioztatu daiteken moduan Euskal Herriko eskualdeetan eta herrietan gertatzen ari denaren inguruko hausnarketa moduko bat egiten da. Atera dituen ondorioak ezagutzeko asmoz, gonbidatu dugu bigarren kafera, Garikoitz Goikoetxea Etxeberria, bera. Egun honetan ongi etorri, Garikoitz. Egun hon, eskerrik asko. Bueno, Garikoitz, urte hasi berri dugu, hemen gure maite dutak eta kontatu ditugu, akaso enboska txiki bat ere egingo dizugu, baina ez dakit, Garikoitz Goikoetxeak zer maite duen, o zer ez duen maite edo zer balio du, Zer maite duen, egun honetan esango dizut, etxean lasai egotea. Aprobetxatu oporreguntxo batzuk ere baditugula, deskonexio pixka bat ere bai, beraz, pekatu txiki bat egin didazue, gaur honea. Hori xamar nuen? Baino ingo dugu. Beraz, jazta, lehen da biziko eman digute, jada, urteko lehen da biziko... Hori, eman digute. Garikoitz, igual trukean kafe bat eskeniko dizu, kaferik nahi alduzu. Ez, zenez kafe zalea. Vale. Ez da oso ikoa, Bigarren golpea. Bigarren golpea, bai. Entzulek, uste dut 10:28 diren honetan, gaurko saioa agurtzeko ordua iritsi zaigula. Segi, Julen, lasai. Ez, Garikoitz, esan dugu, euskararen geografia berria, lana aurkeztu berri duzu, orain oporra egunak ere aipatu dituzu, zer izan dira, lanaren ostean egindako lana egin, aurkeztu, eta ondoren nolabait ere barealdi moduko egun batzuk jamain lan aurkeztuta? Bai, egia esan, lan hau udan egindako lan bada, geroztik, epaimaia bildu eta horre epeak bakizu, nola usatzen diren, da, egia esan, alde batetik ez usteko ere izan da, saria jasotzeko esperantzarik bate egia esan ez neukalako, baina bai buruan nuen gai bat zen, aipatu dituzu, euskararen geografia berria, pixka lurralde ikuspegitik ze bilakaera izaten ari den egoera soziolinguistikoa, buruan aspaldik nuen gai bat zen, egia esan, prentxarako artikulu baten ideiarekin hasi zen, baina askotan gertatzen ez, luzatu, eta ona bidali genuen. Batez ere, sariagatik beragatik baino gehiago, argitaratzeko modua ematen duelako, soziolinguistiko aldizkarian lan horiek argitaratzen direlako, eta egindako lan horri norbaiti baliagarri bali mazaio, aprobetxamendu bat ateratzea aldera. Esan duzu, hasi bai, gero bukatzen, asmatzen zaila izaten da ez, noiz jarri bukaera, ari muturrasko bilatu dituzu, ikertzeko edo lan egiteko ari muturrasko? Bai, nik uste dut hemendik abiatuta badaudela. Gogo eta merezi duten beste hainbat gai, besteak beste hemen planteatzen delako ez, Euskal Herria osotasunen hartuta ze norabide desberdinak dauzkagun, ze abiadura desberdinak dauzkagun bai ezagutzari dagokionez eta bereziki erabilerari dagokionez. Eta esango nuke planteamendu nagusia eta azken aldian bueltakan hauien planteamendu nagusia da Euskal Herrian hizkuntza politika zonifikatuak egin behar balima ditugu, eta zonifikazioaren kontzeptua nahiko uzkurra izaten da, nolabait esateko, zonifikazio ez dut planteatzen oski hizkuntza eskubideen ikuspegitik, gaur egun Nafarroan daukagun lege arauak egiten duen gizan, baizik eta hizkuntza plangintzaren edo hizkuntza politikaren ikuspegitik. Bai? Beraz hor, eskualdekako planteamendu horietan, uste dut badagoela beste buelta batzuk emateko premia ere, ezta? Ze egin behar dugu eskualde tipologia bakoitzean. Eta uste dut, gogoeta hori askotan falta zaigula euskalgintzan edo egiten ditugun, euskara sustatzeko egiten ditugun plangintzetan. Noski, nazio ikuspegia behar dugu, eta ezinbestekoa da, eta ez dakit, datozen hilabetetan 2024ak ekarreko egun opari handienetako bat izango da 23. korrika, Euskal Herri osoko kaleetan ikusiko duguna, baina aldi berean uste dut beste jarduera eta beste ekintza batzuek
tokian tokira egokitzeko premia handiagoa dutela, ez? Eta burua datorkit euskeraldia esate baterako. Euskeraldiaren helburuak berberak izan behar dute orendainen eta karkarren. Beraz, ikusita ze testu inguru desberdinetan mugitzen ari garen, helburuak ere doitu behar dira ezinbestean. Uste dut, planteamentu hori da, bizkat lanaren funtsa, eta hortik abiatuta badago, ez? Gogoeta bat egiteko, eremu bakoitzean zer eta nola. Noski honek ez du esan nahi gaur egun egiten ez denik, Osa, hizkuntza politika derrigor testu ingurura egokituta egin behar da. Baina bai sumatzen dut falta hori egokitzapen handiagoak ere behar direla, batez ere diskurtso mailan, esango nuke. Orokortasunetik tokian tokirako egokitzapen hori aipatzen duzu, akaso ez egitea baino egiten dena eraldatu behar da edo egokitu behar da, hor dago? Bai, esango nuke egiten dena eraldatu behar da, tokian tokira egokitu behar da, eta behar ditugu jarduera batzuk leku batzuetan behar direnak, baina kaso beste batzuetan ez. Esate baterako, azken urteetan esango nuke nahiko boladan edo jarria dagoela itanoaren sustapena. Gipuzkoako hainbat herritan eta eginda, eta oso ondo, nik oso egoki ikusten dut hori. Baina uste dut denoi datorkigula burura, sustapen jarduera horiek ez dutela Euskal Herri osorako balio. Edo planteatzen ari gara tuteran itano ikastaroak antolatu behar ditugula tuteran daukagun egoerarekin. Euskat hortik noa, ezta? Eta gero hori are gehiago ere fokalizatu dezakegu, Gipuzkoan bertan ere, testuinguru ez da berbera Donostian, Irunen eta Baltzisketan. Itanoarekin egin nahi dugun sustapen jarduera horrek indar berbera jarri behar dugu eremu guztietan, edo bereziki aukerak dauden eremuetan egin behar dugu planteamentu hori. Egia esan, planteamentu hori ez da berria Mikel Zalbide hemen ikuste dut azkeneko urteetan Euskal Herrian teorizazioaren ikuspegitik ekarpen handienetako egin duen euskaltzaina izan dela, eta alde horretatik berak askotan planteatu du, ez? Arnasgunen gaia eta udalerri euskaldunen gaia eta aipatzen den honetan, nolabait daukagunetik abiatu behar dugula. Eta berak suaren irudia askotan aipatzen du bai. Suari euste errezagoa dela oinarri bat edo brasa bat badagoen lekuetan, eta ez indar gutxiago edo ia itzalita dagoen eremuetan. Uste dut gogoeta hori bera zabaldu gara daukagula gainerako eremuetara ere. Joango, gara pixkanaka zuk egin duzun lan horren inguruan, baina nolabait ere gerturatze bat edo egite aldera, aipatu izan du azken urteetan Euskararen egoera soziolinguistikoak bilakaera bat izan duela. Bilakaera hori, argazki bat egingo behar bagen orain dela urte batzutako goera eta gaur egungoaren artean, ze argazki egingo zenuke? Nik 3 ertza epatuko nituzke bilakaerari buruz egiterakoan, eta beti ere ezagutzatik abiatuta. Batetik nabarmena da Euskal Herri oso hartuta, euskaraz dakien jende gehiago dagoela. Eta hori nabarmena da, datuek erakusten dute eta ikusi ere egiten dugu. Bai, orain dela 40 urterekin konparatuta, euskaldunen kopurua eta euskaldunen ehunekoa nabarmena da. Hori lehenengo titularra esango genuke, baina horrekin batera esan beharko genuke, hazkunde hori ez dela berbera izan Euskal Herri osoan, intentsitatea aldatu egin dela, eta are gehiago badauzkagula inguru batzuk nun euskararen ezagutzak atzera egin duen. Hain justu sendoen dagoen edo sendoen zegoen lekuetan atzera egin duela. Beraz, hasierako titular horrek badu bigarren ñabardura bat. Eta hirugarrenik esango nuke ezagutza lotu behar dugula gaitasunarekin. Euskaraz dakien gerota jende gehiago daukagu, baina dakien jende horretako gero eta gehiagok erraztasun handiagoa dauka gaztelaniaz edo frantsesez egiteko. Beraz, gauza bada euskaraz jakitea, nola edo ala, ondo edo koxkorrago edo jakitea, eta beste gauza bada gaitasuna eta erraztasuna. Eta uste dut, aipatzen dugunean ezagutzatik erabilerarako jauzia, gero eta handiagoa dela, eta bar, derrigorrez kontuan hartu behar dugun faktorea hori dela. Gaur egun, hiriburuei begiratzen baldin begu, Gasteizen, Bilbon, Donostian, Iruñean neurri apalagoan, Baionan are neurri apalagoan, gazte gehienek euskaraz badakite, baina horrek ez du esan nahi euskaraz egiteko egokierarik badaukatenik. Ez egokiera pertsonalik, eta ez testu inguruari dagokion egokierarik. Zer naiz eta euskararen ezagutzak gora egiten ari den, azken datuek esaten digute, gutxi gora bera Euskal Herrian 3 batek dakigula euskaraz. Beraz, euskaraz egiteko norberak jakiteaz gain, norberak gaitasuna izateaz gain, inguru bat ere behar du. Beraz, alde hortatik zailtasunak oraindik oso nabarmena dira. Aipatu duzu, euskaraz sendoen zegoen eremuetan atzera ere egin duela? Zergatik, zer gertatu da? Bueno, orain bat faktore aipatu daitezkez, baina nik uste du nabarmena dela faktore demografikoek nola eragin dioten. Faktore demografikoak nolabait 3 bidetatik edo aipatu daitezke. Batetik inguru horietako askotan 80ko hamarkada inguruan eta bar emigrazio handi bat izan zen,
eta hori Tolosaldean bertan ere nabarmen ikusi genuen, Landa auzoetatik leku industrializatu egetara, euskararen ezagutzat erabilera apalagoko lekuetara migratu zuten herritar ugarik, eta horrek ekarri zuen herri horiek nolabait demografikoki atzerakada baten aurrean jartzea. Ze gertatu zaigu 2000ko hamarkadatik aurrera kontrako fenomeno bat. Hiriguneetatik herri txikiagoietara, arnasgunetara, udalerri euskaldunetarako joera bat egonda. Horrek noski aldaketa badakar. Aldaketa badakar ez bakarrik ezagutzaren ikuspegitik, herri askotan euskararen ezagutzak bera egin du, baina herri askotan aldaketa handiagoa gertatu da erabileraren ikuspegitik. Eta askotan geure buruari galdetu dizaiokegu, ezta? Nolatan herri batean euskaldunen kopuru, euskaldunen ehunekoa berbera izan da, euskararen erabilera txikiagoa da. Bale? Arestian aipatu dugun horri behiratu beharko diogu. Bizi diren euskaldun horien ezaugarriak zein dira. Eta alde horretatik migrazio mugimenduekin arnasguneek galtzeko boleto guztiak dauzkate. Zergatik, emigrazioak kalte egiten dielako, baina imigrazioak ere eragina daukalako euskararen ezagutzan eta euskararen erabileran. Eta kontuz, imigrazioa aipatzean ez naizari jatorri atzerritarreko herritarren migrazioari buruz bakarrik. Baizik eta Euskal Herri barruan gertatzen diren migrazioei buruz ere bai, euskaldunen tipologia bera aldatzea ekartzen duelako. Gertatu daitekelako hirigune nagusietatik, nabarmena da esate baterako, eta hor lanean hausnarketa hori datu horiek atera ditugu, Donosti aldetik Gipuzkoako beste eskualde batzuetara nolako mugimenduak izaten ari diren, bai? Tolosaldera eta Urola kostara nagusiki. Edo Goierrin nolako mugimenduak izaten ari diren Beasain Ordizia ingurutik Goierriko herri txikiagoetara. Mugitzen ari den jende horietako askok badakite euskeraz, baina beste testu inguru batean ohitutakoak dira, beste hizkuntza ohitura batzu dauzkate, kuadrilla beste testu inguru bateko daukate, beraz ezin dugu espero nolabait lehendik herri txiki arnasgun horietan bizi diren euskaldunen jokabidea izango dutenik. Bai? Badakigu jokabide horretara gerturatzen joango direla, seguruenik, arnasgunen garrantzia hain justu horixe da, baina ezin dugu pentsatu aldaketa demografikoa handi horrek ez duenik inpakturik izango euskararen egoeran. Aspalditik gatoz, urrunera goaz, aspalditik gatoz, baina egan egiteko ez altzara inoiz, eguzki argitan hautsa izan. Euskararen geografia berria lanaren inguruan ari gara, Garikoitz Goikoetxearekin, pentsatzen du Garikoitz datu mordo bat bilatuko zenuela, ezta? Hasieran aipatu dugu, ikuspegi orokorretik tokian tokirako egokitzapen bat edo eskatzen dela, edo beharko litzatekeela, herriz herri, eskualdez eskualde, datu asko eta datu horiekin errealitate ezberdin asko ere topatuko zenituen. Bai, azkenean hemen hurbilketa bada, hemen egin duguna, zergatik datuak, Euskal Herri osoko datuen azterketa egiteko sekulako mugak dauzkagulako, bai? Hiru adibide argi jartzeko. Euskal Autonomia Erkidegoan daukagu datu gehien. Udalerri mailan badauzkagulako euskararen ezagutzari, etxean transmititutako hizkuntzari eta etxeko erabilerari buruzko datuak. Hori Autonomia Erkidegoan, Nafarroara baldin bagoaz, udalerri mailan daukagun datu bakarra euskararen ezagutzarena da. Eta hori aurten ateratako datua da, jondaneko 20 urteetan ez dugu datu hori izan. Beraz ikusi, Nafarroan ja, Autonomia Erkidegotik Nafarroara goazela, zer denolako diferentzia dagoen. Eta hirugarren maila batean izango genituzke Lapurdi, Nafarroa Berea eta Zubero, han udalerrikako daturik ez dago. Bai? Horrek dauzkan ondorio guztiekin. Ez dakigu Nafarroa Berean eta Zuberoan arnasgunerik geratzen ote den. Ez dakigu udalerri euskaldunik baote den. Ueman sartzeko baldintzak betetzen dituen udalerririk baote den, ez dakigu. Beraz, egoera horren aurrean, lan honetan egin duguna izan da, euskarari buruz eskura dauzkagun ikerketak hartu, batak eta besteak kombinatu, eta hortik argazki baterako hurbilketa bat egin. Bere muga guztiekin. Muga nagusia da, gaur egun Euskal Herri oso hartzen duten ikerketak bi dira, inkesta soziolinguistikoa eta kaleko erabileraren neurketa. Neurketa hori alboratu egin dugu, udalerri mailako daturik ez daukalako. Inkestak badauzka provintzia mailara arteko datuak, beraz, iparraldean nolabait horrekin osatu dugu, inkesta soziolinguistikoak ematen dizkigun eremuekin, eta hegoaldearen kasuan 16 urtetik gorakoak hartu ditugu, inkestak horiek hartzen dituelako, bestela ez genukelako irudi homogeneorik izango. Eta gutxiegotan aipatzen dena, baina hori ere lantzen saiatu gara, Trebiñuren kasua. Trebiñu ofizialki ez da. Arabaren zati, baina egia da 10 urtean behin Eusko Jaurlaritzak egiten duela Trebiñuko egoera soziolinguistikoari buruzko azterketa. Hor penatxo bat bai, justu lan hau entregatut handik hilabetera argitaratu zirelako Trebiñuri buruzko datu berrituak, beraz hor aurreko datuekin egindako moldaketa batean oinarritu gara, eta bueno, egia esan,
Eta uste dut hori ere nabarmendu behar dela, naiz eta Trebiñun oraindik ez duten lortu ofizialki Arabako zati izatea, euskeraren ezagutza aurrera bide nabarmena egiten ari dela Trebiñun ere. Araban bai, baina Trebiñun ere bai. Alde hortatik uste dut Trebiñutik zerrikasia ere ematen ari zaizkigula. Datuak aztertzen aritu zara, ez dakit, pertsonalki datuak aztertzen ari ziren neurrian, aurretik zenituen, ez dakit, aurre iritzi edo beste datu batzuen ondorioak ikusita, datu berriekin zerbaitek bereziki harritu zaitu, edo itxaropenerako bideak ikusten dituzu, edo... Bueno, harritu ez berezik eta uste dut, seinale ona dela ez harritzearena, datuetan zerbait arraro azaltzen den momentuan, seinale ona ez delako izaten, ezta? Baina uste dut, itxaropenerako eta, bueno, egoera berri bat zabaltzen ari zaigula, batez ere Euskal Herriaren mendebaldean. Araban eta Bizkai mendebaldean. Hor, euskararen ezagutzan nabarmen ari da aurrera egiten, baina lehen aipatu dugun guztiagatik ezin dugu espero euskararen ezagutza egiten ari den aurrera bide horrek automatikoki erabilera ekarriko digunik. Sariak banatzeko ekitaldian adibide bat jartzen duen, zean pantaila baten aurrean jarri ninduten, aurkezpena egiten, mapa mordo bat aneuzkan, desan pixkat Andoni Aizpururen itxura hartzen ari oten nintzen. Eta bizkate azaltzeko zer gertatzen ari zaigun inguru hoietan adibidea jartzen nien. Hotz dagoen bakoitzan ez du elurrik egiten. Elurra egiteko hotzaz gain beste faktore batzuk ere behar dira. Prezipitazioa behar da, hezetasun maila bat behar da. Beraz, ezin dugu pentsatu euskeraren ezagutzak berak automatikoki erabilera ekarriko digunik. Eta gaur egun euskaldun gehien bizi diren inguruetan ez daukago elurra egiteko baldintzarik, bai? Hotza badaukagu, nolabait gero eta jende gehiago dago euskeraz egiteko oinarrizko gaitasun bat edo nolalako ezagutza bat baduena, baina ezin dugu pentsatu horrek erabilerarik ekarriko digunik. Eta aldi berean, uste mali maiazu elurraren metaforarekin aurrera egiten, glaziarretan arazoak dauzkagu. Eta lehen aipatu duzu mugimenduak migratorioak ari direla izaten, ez? Jendea ari dela, Goierriko kasu eta aipatzen zenuen, hiriguneetatik edo herri txikiagoetara joaten, lehen aldi berean aipatzen genuen, mugimendu demografikoiek hainbat herri txikitan eta egoera okertu arazi dutela, horrek, berriz ere, herrietara joate horrek, egoerari buelta mate ahalbidetuko du, edo akaso gakoazuk esaten duzun horretan ez, gauza bada jakitea eta beste erabiltzea. Bai, epatu dugu ez, Euskaldunen, eta arnasgunetara migratzen ari diren Euskaldunen soslaia bestelakoa da. Ez da arnasgunetan, orain urte batzuetan bizi diren Euskaldunen soslai bera, eta horrek noski eragin badauka. Uste dut hor badaukagula etxeko lan oso importante bat, maila teorikoan askotan aipatzen dena, baina uste dut oraindik ez garela modu nabarmenean asmatzen ari, eta da, harreraren gaia. Harrera askotan aipatzen dugu jatorri atzerritarreko herritarrei begira, eta hor ere sekulako hutsuneak dauzkagu Euskal Herri osoan, baina esango nuke arnasgunetan bereziki harreraren alde horretatik hutsuneak badauzkagula, baita barne migrazioi dagokienez ere. Alegia, gai otegaren azaltzeko Bilbotik Lea Artibaira edo Busturialdeko herrietara migratzen ari diren hoiei, ze testu ingurutara migratzen ari diren. Eskualde horiek zenolako importantzia duten euskararen erabilerari begira. Asmatzen ote garen, mezu horretan asmatzen ari ote garen, edo nolabait, azken urtetan arnaskunei buruz zabaldu den kezka handi honetan ari ote garen nolabait arnaskuneak ideia bukoliko batekin lotzen ari, ez? Nolabait, ez? Arnaskunetan jendea bizi da, zuetan bezalako jendea bizi da arnaskunetan, ez dira nolabait eremu aislatu eta bakartuta bizi diren inguruak, beraz asmatu behar dugu bizale mugimenduei nola egin harrera egoki baten bidez, nola txertatu horiek herrian. Eta esango nuke beste testu inguru soziolinguistiko batzuetan ere bai. Eta hor migrazioaren gaian bete-betean sartzen gara, naiz eta gai horrek askotan azkura handiak eragiten dizkigun. Behar bada ez gara usartzen mai gainean patxadaz errealitate hori jartzera, eta nabarmena da, migrazioak euskararen ezagutzari, euskararen aurrera bideari eragingo dio nahi eta ez. Hizkuntza guztiei eragingo dio, baina hizkuntza gutxitoi bereziki. Beraz, alde hortatik uste dut badaukagula etxeko lan importante bat harrerarekin, eta uste dut berriz ere mai gainean jarri behar dela, euskara ikasteko aukerari buruz ere hitz egin behar dela harrera horrekin lotuta. Alegia, gaur egun Errumaniatik datorren familia bati, naiz eta udalerri euskaldun batera etorri, zenbateko erretzasuna dauzka gaztelaniaz ikasteko? Kaletik hasita, baina erakundetatik hasita ere bai, zema kostatzen da hizkuntza eskolan edo helduen irakaskuntzako zentroetan gaztelania ikastea, eta zema kostatzen da euskara ikastea. Alde horretatik ja, abia puntua nola daukagu. Uste dut hor, badaukagula migrazioekin lotuta gogoeta bat, bai udalerri euskaldunetan, baina bai Euskal Herrian oro har. Orokorrean esaten ari zaren moduan, modu integralagoan akaso edo alorrez berdin gehiagotatik bildu behar litzaioke gaiari, horre berak jada, zailtasuna esan, baina komplikazioa eragiten du, baina esaten ari zaren arabera eta ondorioa garbia da ez, horrela heltzen ez bazaio,
zaila izango da hobera egitea. Bai, hor uste dut, azken aldian gogoeta ugari egiten ari dira. Nolabait, badaukat sentsazio hau zikloka bezala da joala, ez? Nolabait, 10 urtean behin euskararen egoerari buruzko datu mordoa daukagu, horrekin batera gogoeta mordo bate jartzen dira martxan. Esango nuke azken urte hauetan euskaltzaindiaren barruan euskararen gogoeta gunea, eta hor Jon Sarasua buru dela egiten ari den prozesu horrek izan duela nolabait itzalik handiena edo, eta Sarasua aurkezpen guztietan esaten ari da, orain arte egindakoarekin ez da nahikoa izango. Ez dugu aurrera egingo eta atzera egiteko arrisku batzu dauzkagu. Beraz, zerbait berria egiten hasi behar dugu. Eta zerbait berri horretan, nabarmena da, nolabait, hizkuntza politikatik edo berariazko hizkuntza politikatik haragoko eremuak ukitu behar ditugula. Askotan aipatzen da lan munduaren gaia, harreraren gaia ere hementxe aipatu dugu. Hor badauzkagu hainbat eta hainbat esparru, nolabait, urte hauetan nahiko maila xumean edo ez maila makroan landu direnak, eta hor uste dut zeharkakotasuna handiago ere badaukagula. Baina hori lotuko nuke hasieran esan dugunarekin. Zeharkakotasun horrek ere testuinguruaren arabera moldatuta joan behar du. Esan nahi dut, nahiko adostasun daukagu lan munduan jauzi bat egiteko abagunea badaukagula. Bai, nolabait, euskeraz trebatutako gazteak badauzkagulako gure lantokietan sartzen etengabe ari direnak. Edo aisialdiarekin ere bigarren urrats bat egin behar dugula, nolabait D ereduko aisialdira joan behar dugula. Ados, baina horrek tokian tokira egokituta joan behar du. Euskal Herriko eremu zabaletan, oraindik D eredua ez da eredu nagusia. Beraz, D ereduko aisialdia noski behar dela, baina ezin dugu pentsatu D ereduko aisialdi orokortu batean, baldin eta udalerri horretan D eredua eskolan ere espalimada nagusi. Eta uste dut askotan errealitate horiek batez ere oso autonomia erkidego zentristak direnean gogoeta horiek ahaztu egiten zaizkigula. Iruñerrian G ereduan ikasle multzo oso handiari da. G ereduak esan nahi du euskera ikasgai ere ez dutela ikasle horiek. Testu inguru horretan mugitzen ari gara eta zesanik ez Ipar Euskal Herrian. Beraz, uste dut gogoeta horiek tokian tokira egokitu behar ditugula, eta ezin dugula pentsatu autonomia erkidegoan egiten ari garen aurrera pauso horiek, batez ere eskolaren da ezagutzaren eskutik Euskal Herri osoan gertatzen ari direnik. Hori da, ez da, akaso, autonomia erkidegoan eta ez dakit oso gune euskaldunetan, hemen gu Tolosaldean gaude, eta guk hemen, akaso, realitate hori ere, esan nahi dut, Euskal Herri osoaz ari garenean, aztu egiten zaigu askotan, ez, bai Ipar Euskal Herriko egoera, bai Nafarroako egoera, akaso, zuk egin duzu bezalako lanetako datuak eta ondorioak irakurtzeak, hor, azkura da sortu behar liguke esan ez, kontuz, hemen dena ez da, gure ingurunea bezalakoa. Bai, uste dut batetik hori behar dela, ikustea beste inguruan nola dauden, bai, uste dut horrek berak edo badaukagula bigarren mailako arrisku bat, eta hori arrantzunetan asko gertatzen da. Pentsatzea beste testu inguru batzuetan okerrago daudenez, gu oso ondo gaudela. Nolabait, gure egoera modu arroxean irudikatzea, bai? Okerrago badaudenez, hemen euskararekin ez dago arazorik, ez? Hori askotan entzuten da testu inguru hauetako herritarren eta arduradunen aldetik. Eta uste dut hori ere mahai gainean jarri behar dela. Noski, Tolosaldean edo Arnasgune asko dauzkaten beste udalerri batzuetan euskararen osasun egoera, ala esan daiteke, Euskal Herriko eremu gehienetan baino nabarmen hobea da. Horrek ez du esan nahi, dena egina daukagunik. Eta askotan, uste du, sentsazio hori egon dela, ez? Dena egina egotearen sentsazio hori, eta ikusten, edo gertatzen ari diren atzerakada horiek ez ikustearen sintoma horiei nolabait ez begiratzeko joera bat ere izan dela. Eta Arnasgunetan ere oraindik gauza asko dauzkagu egiteko euskara hizkuntza normalizatu ez delako. Behar bada euskeraz bizi edo lelo horrekin lotuta, bai? Jende askok badauka modu euskeraz bizitzeko. Nik esango nuke eguneko ordu gehienak euskaraz egiten ditu dela, baina horrek ez du esan nahi euskara niretzat hizkuntza erabat normalizatua denik. Eta Arnasgune askotan badauzkagu hutsune importanteak euskararen ezagutzarik, gaitasunari eta erabilerari eragiten diotenak. Esate baterako Tolosaldea aipatu duzu. Tolosaldeko gure arnasguneenetan jendeak ze hizkuntzatan irakurtzen du prentsa. Jendeak ze hizkuntzatan jotzen du ikusentzunezkoetara. Sakelako telefonoak ze hizkuntzatan dauzka konfiguratuta arnasgunerik petoeneko euskaldunik petoenak ere. Beraz, alde hortatik ere badauzkagu etxeko lanak. Noski, erabileraren oinarria badakigu eguneroko erabilera informala dela. Eta hor, Arnasgunek badaukate sendotasun handi bat, ezin dugu pentsatu hizkuntzaren aurrera bidea horren esku bakarrik dagoenik. Kontrakoa ere ezin dugu pentsatu, bai? Euskararen erabilaren unari da aurrera egiten, batez ere eremu formalean. Eta hor badaukagu, maila informalean pauso bat emateko premia. Baina uste dut osotasunari begiratu behar diogula. Eta ezin dugula pentsatu nolabait Arnasgunetatik beste eremu batzuetara begiratzen dugunean, nolabait maila goragoko batetik erreparatzen ari garela, bai? Ez du esan nahi, euskararen osasun egoera noski hobea da inguru horietan, baina hutsuneak badauzkagu eta hutsune horiez kontziente izan behar dugu derrigor.
alde horretatik badaukagulako etxeko lan ugari egiteko. Bueno, Garikoitz, aipatu ditugu, egin duzun lanaren ingurukoak eta argazki bat ere egin dugu. Lehen aipatu duzu hurbilketa lan bat izan dela, euskararen geografia inguruan egin duzun lan hau. Horrez esan nahi du? Jarraipen bate izan dezakela, arimuturren bat utzi duzula hor zu zeuk edo, ez dakit beste norbaitek heldu nahiko balio edo? Bueno, arimuturrak bat baino gehiago egongo dira, ez? Esate baterako hemen argazki orokor bat egin dugu nolabait, udalerriak hartu ditugu sujetutzat. Azterketa horiek berak egin daitezke esate baterako adinaren ikuspegitik. Eta hori, bueno, hurbilketatxo bat egin dugu, baina hartzen bali maituko Euskal Herrian esate baterako 30 urtetik berakoak ze geografia daukagu. Eta geografia horretan nabarmena da Bizkaiak nolako pisua daukan. Bai, askotan aipatzen da euskalgintzaren Gipuzkoa zentrismoa, ezagutzari begiratzen bali badugu, Bizkaia da, eta biztanleria zereala izan da logikoa da, gero eta pisu gehiago daukan herrialdea. Beraz, adinaren ikuspegitik egon daiteke azterketa bat. Generoaren ikuspegitik ere egin daiteke beste azterketa bat. Gizonen eta emakumeen euskara ezagutza, euskararen erabileran, zen olako aldeak dauzkagu testu inguru batzuetan eta besteetan. Azken urteetan mai gainean jarri den gai bat izan da, baina uste dut gai hori ere aztertu daitekela geografiaren edo nolabait lurraldearen ikuspegitik. Eta nolabait datu soziolinguistikoetatik harago ere egin daitezke beste azterketa batzuk. Gogoan daukat orain urte batzuk egin genuen beste lan bat eta behar bada gaurkotzean merezi duena, eskoletako hizkuntza ereduen bilakaera zein den lurraldearen arabera. Ikusteko horrek berak nola eragiten dion euskararen ezagutzaren aurrera bideari, eta hor uste dut adibide nabarmena Nafarroa dela. Nolatan, Nafarroan zenbat eta hegoaldera gogoa zen, ezagutza txikiagoa da, baina ezagutzaren hazkundea bera ere txikiagoa da, oso modu nabarmenean. Konparatzen bali madugu, Arabako Errioxak ze bilakaera izan duen, edo Lizarratik hegoalderako eskualdeek ze bilakaera izan duten, nabarmena da, hezkuntzan egin ezten aurrerapen horrek, zer nola eragiten dion gaur egun euskararen ezagutzari. Beraz, alde hortatik uste dut, Nafarroan ustez zabalduko omen den, edo zonifikazio hori buruz, parlamentuan zabalduko omen den eztabaida horri begira, mai gainean jarri beharreko gai bat ere badela ikuspegi geografikoaren gai hau. Nolabait askotan totem gisa aipatzen ditugu, ez, euskararen ofizialtasuna, eta ez dakigu behar bada horrek ze ondorio praktiko dituen. Bueno, ofizialtasunak ekarri beharko lukeen, edo mai gainean jarri beharko lukeen gaietako bat litzateke hezkuntzarena. Eta uste dut korapilo nagusia hortxe dagoela, ez. Gaur egun Nafarroako herririk populatuenetan, eta ari naiz erdialdeaz eta hegoaldeaz, ikaste multzo oso zabal batek ez dauka bat ere kontakturik euskararekin. Beraz, alde horretatik oso zaila da hazkunde hori lortzea. Beraz, bueno, mintzat arimutur horietatik ea eztabaida batzuk irekitzeko gai garen, eta datuekin errealitate batzuk mai gainean jartzeko modua daukagun. Gaur egun, Nafarroa gara bueltatuz, edo ofizialtasuna aipatuz, Nafarroako herritar gehienak bizi dira euskara ofiziala ezten eremuetan, baina jada, azkeneko datu soziolinguistikoek argi erakusten digute, Nafarroako euskaldun gehienak bizi dira euskara ofiziala ezten udalerrietan. Beraz, alde horretatik, uste dut mai gainean jarri beharrekoa dela, ofizialtasunari buruz ari garenean ez garela ari lege batean idatzita dagoen esaldi edo kontzeptu bati buruz, baizik eta herritarrei buruz, hizkuntzaren aurrera bideari buruz eta hizkuntza eskubidei buruz. Zalantzari gabe, arimutur eta korapilo asko dituen gaia. Garikoitz Goikoetxea Etxeberria, euskararen geografia berria lanaren egila. Eskerrik asko, bigarren kafera hurbildu eta egindakoaren inguruko osnarketa egiteagatik. Eskerrik asko zuen, mila esker.
Goizeko 10:47 izango dira 2 segundu barru, beraz horrek esan nahi du dagoeneko badirela. 3 minutu 11 informazioaren ariari helduko diogu tarte batean boletinarekin eta segituan Maialen Teiabide gurean izango dugu. Hain zuzen ere, aztertzeko, kontatzeko edo hausnartzeko zergatik lehen ere entzun dugun September kantu hori, hain den kantu ona. Beraz, zaudete hor xirarena ibilbediren kantu honekin, egingo ditugu hurrengo minututxua eta segituan izango gara zuekin bueltan. Eraldaroa, kongresu honetan zenbat ordezkaritza daude? Pues daude 18 ordezkari, 18 herrialde ezberdinetakoak, eta gutxi gorabehera bataz beste, pues gera 100 pertsona baino gehiago. Parte hartzaileek euskara erabiltzen dute? Bai, baditugu orain gaude mailetan, eta maila horietan egiten da inglesa, egiten da frantsesa, egiten da euskera, eta egiten da erdera. Azkenean gure herriaren hizkuntzak hemen daude islatutak ere. Bai, hori da, azkenean Etxepare Euskara Munduan programarekin, pues daude hainbat jende, hainbat euskal etxeetan, 100 euskal etxe baino gehiagotan, non euskara ematen da, euskeraz hitz egiten da, ezin da bizi, hemen toki batzuetan bezala, baina saiakera handia da, eta etortzen direnean, erakusten dute aurrera pausoak gure hizkuntzan eta hori egiten dute euskara oso ondo. Gainera baita ere badakizue Euskara Munduan programan saiatzen dana da bertakoek formatu bertakoek ezitu, gero beraiek klaseak emateko eta oso programa polita da eta arrakasta izugarria dauka munduan, batez ere Argentina eta Estatu Batuetan. Bueno, distantziak egia esan gero eta motxagoak dira. Orain batez ere euskal etxeek ere joan dira sare sozialetara, orain daukagu gauz bat lehen zan utopia bat, baina orain Zoom, Meet eta alako gauzak asko erabiltzen dugu eta posia astero, hilabetero daukagu komunikazio zuzena, gero WhatsApp ere oso herramienta ona da eta hori nahi dugu, ez? Informazioaren aria. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta goaz azken orduaren bila, goizeko 11 segundu batzuk pasatxo ditugun honetan, azken ordua Zurini Iglesiasen eskutik. Egunon, Zurine? Ez zaitugu entzuten, Zurine, segundu bat, ea bau konpontzeko moduan bagaren, baina ez du gure langile entzuteko aukerarik. Segundutxo batean konponduko dugu eta azken ordukoaren bila egingo dugu segituan bidaia. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, gramofonoa, istitzu pinatxorekin. Fill my heart with song and Fly Me to the Moon honekin Frank Sinatra gogoratuko dugu 1918an New Jerseyn jaioa. 1918ko abenduaren 12an. Eta zerran pare bat lerrotan kantari bikain eta beresi honi buruz, bere edozin grabazioa ditzeko gomendatzeaz gain, ahotsa bezala ezagutzen zuten, eta hori zerbaitengatik izan entzen, ez? Gusto handiko kantaria izan zen, Frank Sinatra.
Dira, orain bai entzuteko moduan gara gure lankide Zurine Iglesias, beraz azken ordukoari helduko diogu Zurine, egunon? Egunon guztioi, bi gizon atxilotu dituzte Iruñean emakumei sexu erasoak egiteagatik. Andreek salatu dute ukituak egin dizkietela eta bietako bat adingabea da. Iruñeko udaltzaingoak 23 urteko gizon bat atxilotu du astelehen goizaldean emakume bati sexu eraso bat egiteagatik. Andreak udaltzainei izan die gizonak ukituak egin dizkiola. Gizona aurkitu eta jada atxilotu dute. Ordea, ez da eraso bakarra izan Iruñean, igande gauean beste gizon bat atxilotu zuten, 25 urtekoa, 15 urteko neska bati ukituak egiteagatik Burgoen plazaren inguruan, dantzaleku baten ondoan. Bestalde, nazioartean, Lee Jae-myung Hego Koreako oposizioko buruzagia sastakatu dute astearte honetan, Busan hirian kazetariakin egiten ari zen topaketa batean. Erasoaren ostean ospitalera eraman dute, lepoan zauri bat du, baina hala ere bere kordean heldu da ospitalera. Bertako poliziak ez du berririk eman zer egoeratan dagoen, naiz eta bertako hedabideek iradoki duten haren bizitza ez dagoela arriskuan. Alderdi Demokratikoko buruzagiari sastakada bat eman diote lepoaren ezkerraldean, astearte honetako ordu txikietan, hemen ordu biterdiak aldera. Erasoak kazetariekin izandako topaketa batean gertatu da, Gadeokdoko uhartean aireportu berri bat eraikitzeko bisita egin ondoren. Hego Koreako telebista kamerek hartutako irudiek erakusten dute erasotzailea jarraitzaile ugaren artetik igaro dela, ustez autografo bat eskatzeko, baina azkenean harengana jo eta eraso egin dio 20 eta 30 zentimetro luze den arma zuri batekin. Yonhap agentziaren arabera, erasotzaileak 60 urte inguru ditu eta gertakararen lekuan atxilotu dute. Hego Koreako arratsaldeko lehen orduan, poliziak erasoaren arrazoiari buruzko xehetasunik eman gabe jarraitzen du. Bestalde, iskanbila ere egonda Italian, gizon bat zauritu dute Meloniren alderdiko diputatu baten pistolarekin. Emmanuel Pozzolo, Meloni lehen ministroaren alderdiko diputatuak, baieztatu du berea dela arma, baina berak ez duela tiro egin. Italiako iparraldeko herri batean izan da erasoa, urte amaierako festa batean zegoen gizon bat zauritu dute. Pistola, Italiako anaiak alderdi ultraeskuineko diputatu batena da. Hain justu, Emmanuel Pozzolorena. Ikerketa judizial bat ireki da horren harira. Pozzolo, Meloniren alderdiko diputatua baieztatu du arma berea dela, baina berak ez duela tiro egin. Zauritua, Andrea del Mastro, justiziako idazkari ordearen eskoltako kide baten zuia da. Antza denez, urte amaierako festa berberera joan ziren, Bieia probintziako Rosaza herrira. Bieiako fiskaltzak ikerketa bat ireki du, 31 urteko gizonari tiroak zauri arinak eragin baitizkio hanka batean. Hurbilen zegoen ospitalera eraman dute ambulantzian eta handik ordu batzuetara alta eman diote. Italiako oposizioak alderdi demokrata buru Del Mastroren dimisioa eskatzeaz gain, Meloniren esku hartzea ere eskatu du gertatutakoa berehala argitu dezan. Meloniren alderdiak ordea garrantzia kendu dio jasotakoari, esanda ez duela garrantzi politikorik eta adierazi du eskumena duten agintariek egingo dituztela beharrezkoak diren egiaztapenak erantzukizunak zehazte aldera. Bukatzeko gehitu du zentzugabea dela gertatutakoa kasu politiko bat bihurtzeko saiakera Italiako anaiak alderdia erasotzeko. Hori beraz, trafikoari dagokionez, ez dago ezer nabarmentzeko, beraz hementxe uzten dizuet bigarren kafeko lankideekin. Eskerrik asko Zurine Iglesias, eguerdiko 12etan informazioaren ariaren eskutik, eta guk orain aurrera egingo dugu, eta pendiente genuen, Maialen Tellabide agurtu behar dugu?
Egunon? Egunon. Urte berrion. Bai, urte berrion. Eta gure txatari kasu egin bar genion, ze Egia gaur da. goizean hainbeste gauzat, hainbeste nobedabe, atzu zeigu, baina bueno, gorkak esan digu, eskerrik asko bere gabonetako mezua ikusi zuen jende guztiari eta mila esker. Eta maitu dula gabonetako planak gure zirkoa egu berriko parranda poteo bat, Ortezarreko goizeko paseoa, Donostitik edo Urtezaharreko trajea, ara. Eta bihar lanera jobete eta piku zuen mezu politak behar ditut, bueno, gorka ba animo, besarka bat hemendik, gu ere itzuli gara lanera, aste betetxota gero, zuk gixago egin duzu lanik gabe, eta kaso ba, gogorxeago egin zaizu itzulera, baina tira, ederra izango da itzulera, lasai. Parranda, egin zenun inigo, bai, pixka, bai. Eta txata zer, kaso gabe, bai, barkatu, ez dugu kaso gehiagirik egin txatean, baina tira, Maialen Tellabidek esan digu, ados zegoela playbackaren historiarekin. Bai, ze oso tristia izaten da gainea, musika pixkat baldin badakizu zeitxuan ikusten da. Eta olakotan da, hobeto ez jarri. Osea, egia da musikariek kobratu inberduela toiana, baina bitxa ez dia humilatu ber. Hori da. Edo saioaren eredu aldatu? Osea, zergatik kontsumitzen du gabonetan, eta soilik gabonetan izaten da, horrelako edukia. Ez da holako inor horri beira. Egia Uste hori izango da. Lehen aipatzen genuena, ez? Ni harritu egiten nau. Urtero, Euskal Telebista Publikoaren katearen autoa izatea, edibidez, jartzea, lau politikari, lauzpagos txirrindulari, txirrindularina klasiko bada, iruzpalau aktore eta bi arraunlari, eta playbacka egiten lauteiatu abesten, edo ilargia, eta ez dakit, agian bere xarma izan zuen lehenengo aldiz Abraham Olano kantuan ikusteak, ez dakit, 20 urteren ostean, urtero. Badakizue saio horrek eredu aldatzeko zer luken ona? Erakutsiko baligute making of, alegia. Abeslari horiek afinatzen Jose Mendizabalek, edo Iker Laurobak, edo beste hainbat jendek hartzen dituen lanak, ez? Eta zer jaso eta zer ematen dioten entzulegoari. Eta hor behintzat, komizia puntu bat egon litzateke. Bai, baina bueno, gero betikoa da, ez? Behin funtzionatu du. Indezagun urrengo 20 urtetan. Hogei lehenengoak, hogei baino gehiago dara matza. Ez dakit, gero kutre sentsazio hau ematen du askotan, ez? Baina nik uste baita ere badala, azkenian gabonetan ia zalako telebista ikusten, ez bali madago eta maikak gabaz, eta poko mas, orduan... Eta oso eredu espainola da, gero itzi dugu hortaz, baina abenduaren 31ko kanpaika den, eta... Nik urtiak amakizkit hori, osea, ja bastakit, igual ez da azpiurte amakit telebista ikusi gabe, dana, esan berda, eta ez dakau ez da antena aktibatuta, osea, ez dakau ez da antena jarrita telebistai, orduan, pues egiz esan, ez nago asko esateko, baina kampana dena, eta Cristina Pedrochen asuntua, eta gauza biedanak, osea, ja ida bilakatzen, tradizio raro bat, ena ona ni bintzat seguru gizarteak eskatu duen tradizio hori edo pixkat inposatua izan dan. Baina, bueno, ez dakit. Bueno, uste dute... Hori ere iritzia da, baina sin bai, más. aurrera egingo dugula, eta gero helduko diegu gai hauei, saioaren amaierako zati horretan, Maialen Tellabide gonbidatu izango da, gurekin geratu nahi badu gai hauei guzti heltzea, kotilloiak bai ala ez, eta gabonetako gauzik onen eta okerrenak. Bueno, nik gora erostizet, nik grintxa nahi zela. Nire bai, horretik baino. Orduan, niretzat da dana ez. Baina negoziatu daiteke. Negoziatu daiteke, goiuri, lasai. Osa, kroketak bai, gabonak ez. Kroketak bai, gabonak ez. Kroketak gabonetan? Kroketak egunero. Baina nire kasuen gabonetan bereziki. Vale. Keep calm and bigarren kafea. Baina Maialen Tellabiderekin gabonen inguruan, ez? September. Irailaren inguruan. Ni kontra ni joa. Urtarrilean gauz, baina irailai buruz itzengo dugu. Leno aipatu ez due, Septemberra bestia aztertu nahi dut zuekin. Entzungo dugu pixkat osorik. Eta gero jungo geha zetika pixkat aztertzen. Was changed.
ez dut gaur ez nator galderekin, evidentemente. Baina bai nahizuet komentatu hori, abesti hau 78an atea zen, Earth, Wind & Fire taldekoa. 3 idazle ditu abesti honek. Ali Willis, Al McKay eta Mauricio White. Ali Willis da letrista batez ere, eta beste biak bai dira Earth, Wind & Fire taldeko kideak. Maurice White da abeslaria, mundu guztiak aurpegia jartzen dionan ikuste, eta Al McKay da gitarrista. Eta ez gitarritzen, gitarrista izatea. Nik pentsatzen nuen, agian pianista izango zela idaztea, baina ez gitarrista eta me kuadra baita, osea, komposatzailea. Eta kontua da, abesti honek umore honez jartzen gaitu, edo dantzatzera bultzatzen gaitu nolabait entzuten dugun bakoitzian, eta badaka buen rollismo oso bat, eta ez da kasualitatea oso hori, bilatu iten da hori komposatzerakoan topatu daiteke, eta pues hori musikalki zer gertatzen den aztertzera nator, eta datu kurioso bat, abesti hau, nahiz eta kiston hita izan den gerora, etzan disko baten azalduela, osea, single bezala kaleratu zuten en plan, abesti hau indeu, sin más, eta gero Best Songs of Earth, Wind & Fire kompilazio baten atea zuten, eta jazta, osea, ez dago disko baten sartuta proiektu baten bezala. Eta nola da posible, hori pixkat kasualitatez edo intentzio gabe ateratako abestia taldian abesti ikonikoena bilakatu dela. Baina bueno, eta ja pasadia zenbat urte, ia 40 urte abesti hau atea zanetik. Ez, geixo, matematikak astu zizkite, ez? 78koa da, 45 urte. Oida, 45, bai, geixo, ia 50. Eta hemen jarraitzen dago abesti honekin. Iraian grabatu zuten, baina azaroan kaleratu zuten, beraz horre. Bai, osea, dana pixkat punteria gabe. Dana pixkat punteria gabe intzuten, baina jita bilakatu zen, eta kizun temazua da, eta arrakastatxoena bilakatu da. Baina, bueno, venga, guazen aztertzera, hori bai, lehenengo bi gauza. Komposizioko klasetan bi gauza ikasi nitun, Iñaki Eskuntzen eskutik, bueno, gauza asko esate zitun, eta gauza horien artean bi da oso garrantzitsuak. Zela jakin laike abesti bat ona dan edo ez. Edo zu abesti horiten zaudenian, nola jakin dezakezu abesti hon bat iten aizean edo ez. Lehenengoa, abesti hon bat, 3-4 elementukin bakarrik jada ona izan berda. Osea, ez dezu asko ber. Ez dezu asko ber, berdezu base ritmiko bat, harmoniko bat eta melodiko bat, ez dezu geixo ber. Horrekin ja funtzionatzen baldin badu, abestia ona da. Eta bestalde, abestiak elementu asko baldin baditu, elementu bakoitza bere kabuz sostengatu inberda. Zentzu musikala izan berdu. Osea, ez da, zuk kentzen baldin aislatzen baldin badizu bateriak bere kabuz ja abesti egitura izan berdu. Melodia islatzen baldin badizu, melodiak zentzua eta norabidea izan berdu. Eta gauza edenak, jarri dituzula trompeta batzuk ez dakiz egiten, zentzua izan berdu. Osea, musikariak ondo pasatu berdu bere zatia jotzen. Hor dago asuntua. Eta hori demostratzeko, Septemberren eskeletoa entzungo dugu. Nola pistatan dakaten gaur hemen abestia entzungo dugu. Basua, bateria, gitarra erritmikoa, bat, ze daude 3, gitarra bat entzungo dugu, eta melodia. Eta horrekin bakarrik ja funtzionatzen baldin badu, pues ja asko dakago. Ados. Entzuten dan. Utza sonatzeu? Funtzionatuko luke. Bai. Akustiko bat. Akustiko bat egiteko, bai. Ba, oraindik geixo murriztu dezakegu. Ze pianoan pista eta ahotsak jartzen baldin baitugu, oraindik, osea, ja horrekin ere nahikoa izango genuke. Ea, asmatzen deten ondo itzaltzen guztia. Hori da, entzungo dugu. Hau da pianoarena. Ze guapa pianoa, Kiston guapo, hau tema hontan pianoa bai.
Do you remember 21st night September? Ya está. Love was changing the minds. Pentsatzen dut, disko hau elkarrekin grabatu zutela, ze pianoaren mikrotatik txalo batzuk Bai. entzuten ari ziren, beraz, hau estudian nahiko batera, gauza sekzio asko batera garatuko zituzten. Bai, hori da, bai. Souls were singing as we dance in the night. Remember how the stars know the night away. Oh, yeah. Entzuten dezuen bezala, ez da geixo ber, osea, bi gauza daude, ahotsak eta pianoa. Eta kasu honetan, pianoak nola da, nahi taun. Justu hemen, osea, dakazu harmonia, dakazu erritmoa, dakazu konpas sentsazioa, dakazu aurrerapen hori, ez? Osea, berez, imaginatu taberna baten inber dutela duo txiki bat, Maurice Whitek eta bere pianistak. Aldutein. Osea, ez dute ber ezer geixo. Eta horrek esaten dizu abestia ondo eraikita daola, ze bi gauzekin ja funtzionatzen du. Osea, ez du Jesukriston postprodukzioa, badaukala, abesti honek, badaukala. Ze abesti gigantea da. Baina da pixkat extravagantzia. Osea, esanet, jarri dute postprodukzio handi hori nahi dutelako, ez behar dutelako, bestia ja ona zen. Orduan, pues bueno, bi gauza hauek ja betetzen ditu da, ja horrekin ja bakarrik hemen alko nuke bukatuta zen, jazta. Horretik da abesti ona, baina ez, badaude elementu asko. Eta daude hiru gauza abesti guztietan diala, ritmoa, harmonia eta melodia. Eta hirurak behar dia gauzak aurrera eramateko da, eraikin moduko bat bezala. Hasi gaitezen erritmoakin. Hasteko tempoa, oso tempo ona daka, oso tempo dantzagarria daka. Ez da, ez oso motela, ez bizkorregia. Dago, 126 BPM, beats per minute. Bateriak diazenek jakingo dute, pues hori, 120, 140 tarteko tempoiek, pentsatzen dut baterientzat diala erosuenak, ze etzoaz supermotel, eta etzoaz super askar, zaude? Pixkat, bihotz taupadan erritmora. Groove natural batean. Hori da, groove natural batean. Da, orduan oso eroso zoaz. Entzun dezagun, lauko konpas bat, osea, beti entzun deguna, eta bateria bakarrik entzungo dugu, eta ikusiko ez duten nola, zelako sendo di joan bateria. Hau introa da, orduan pixka desberdina da, baina introa pasatzen danean, jazta. Edo zein abesti izan daiteke. Bai. Edo zein abesti izan daiteke. Dijoa super sendo, super firme, ez da muitzen beltz bat hortik. Da pasada bat. Ordea, esan inigo. Ez zalantza bauket Maialen, pistatan lortu duzun abesti honen zurdurau, adimen artifizial bitartez banatutakoa izango da, edo taldeak inoiz pista horiek eskuragarri jarri zituen? Ba ez da git, nik institutu batetik lortu ditut. Así que... Ez kuriositate hutsa zen, gaur egun adimen artifizialarekin banatu egiten dira, eta nahiko lan txukuna egiten dute, ondoren bide batez, askotan gauzak remasterizatu edo pista batzuk ordezkatu, horrelako gauzak ere egin daitezke gaur egun, baina harritzen nau pista horiek banaka gordeta egon izan. A ber, ez daude guztiz banaka gauza batzuk badaude bateratuta, adibidez orkestaren zatia ez daude sokak alde batetik eta itzak bestetik baizik eta dana konjunto baten dago. Nik uste hau dala... Bai, akaso, Bai, baina ez da, osea, nik lortu dut hori institutu estatu batu baten, osea, zaukaten hor zintzilikatuta, eta nola publikoa zegoen, esan nun, pues... deskargatu. Ez kuriositate hutsa zen, baina... Baina, bai, ez nago ziur nola lortu duten nau banatzea ezakite hartu Wind on Firek berak eskuragarri utzen, que lo dudo mucho. Zalantza, bai, gainera garai hartan grabatzeko sistema analogikoak ziren, multipistasak ere muga batzuk zituen, kanalei dagokionez, eta gauza batzuk multzokatu egin behar ziren. Horregatik, zentzua luke adiez orkestra banatuta ez egotea, orkestra bera bi mikrofonoekin maiera, edo monon batzutan mikrofono batekin hartu, eta horrako gauzak egin bar izaten zirelako. Baina egia da, adimen artifizialak banatzerakoan frekuentzia antzekoetan dabiltzan instrumentuak eta gauzak hor lan gehiago izaten duela, eta ez dakit, baina... Egia da hemen, entzun ditutela pista guztiak bananduta osorik, akatsak entzuten dira. Trompetisten akatsak entzuten dira, da teklatuan da pianoan arteko desadostasun harmonikoak. Bai, batek akorde bat iten du, besteak ez du iten da esatzen du, ez dira ados jarri. Eta entzun iten da, orduan, nahiko originala ematen du, ze hori,
suena humano. Eta garaiko egiazkotasuna handia da. Hori da, bai. Baina, bueno. Trompetistarenak akatsak dira, eta pianista eta teknistenak desadostasun harmonikoak, kontuz hemen, hemen etxe alderari gara, Ez, a ber, esanet, batek akorde bat jotzen balmau, eta besteak beste akorde bat ez dia dos jarri, akorde jo berduten, hori da. Baina, trompetak, claramente, la bat jo nahi dut, etzai batea, orduan, pues bueno, hori da beste guaza. Bai, bueno, ulertu zaitugu. Piskat arrazoia dakazu, bai, beti etxaka. Pianistak beti etxerak. Baina, bueno, bateria hori esandakoa oso sendo dijoa, eta ez dago zalantzarik, eta kontua da zuk, oinarri sendo bat jartzen dezunean da, finkoa da, oso egonkorra, gainontzeko guztiak gainetik jolastu dezakete? Oso bat aldiz aipatu dugun hori, base ritmiko potente baten gainean, dantza erraz egiten dela. Bai. Bai, holaxe da. Eta kasu honetan, basistak bere zati garrantzitsua daka. Izan ere, naiz eta bere linearen zati bat oso egonkorra den, bestea kontran dijoa. Eta horrek ematen dio ja base ritmikoari, ze bi hauek dira, ez dira geixo ber, bueno, gero dago hor konga bat, afinatuta. Txalo batzuk, eta... Bai, baina ez da, osa hori gehigarria da, ez da forma ematen diona honi. Basista dijoa baita ere super kuadro. Zameintu gauza bat? Kontrak? Bueno, eta gauza bat badakigu. Mikrofonarekin grabatuta dago amplifikagailutik, eta ez lineatik, gaur egun gehienetan grabatzen den bezala, bestela litzateke Charles horren antzugu. Nahi dari zarazu bateria eta bajoa jartzen, bale. Biak jarritut, bai. Ados. Hemen aztertu berdana da nola basista daun batzutan kontran, eta beste batzutan tempoan barruan. Horrek egonkortasun ematen dio, baina baita ere, badauka ja intentzio funky hori ematen dio abestiari. Eta hemen, nola harmonia aldatu dan, hemen ja daukagu estribilloa. Vale, harmonia. Hemen dago pitote bat. Vamos a ver, baina politena nik uste. Baina, bueno. Harmoniak egiten duten instrumentuek erritmoa ere egin behar dute. Hau oso basikoa. Osea, de hecho, pianoa, gitarra eta olakoak base ritmikoan sailkatzen dira askotan, baina, klaro, harmonia egiten dute batez ere, osea, bateria batek egin ezin duena. Orduan, hemen asuntoa da, akordetan ez nahi sartuko, osea, akorde dira. Entzulea ez galtzeko. Eta gaina ni ere ez nago seguru. Ze dauka armadura bat, baina sentsazioa beste bada. Nere teoria da, dala relidioa, baina, bueno, sin más. Hortxe utziko dugu. Bai, ez naiz hor geixo sartuko. Kontua da, nola oso base ritmiko egonkorra dakagun, akordeak joan daitezke komeni zaigun tokian. Joan daitezke kontran, joan daitezke tempoaren barruan, beti baina esanet, beltzarekin batera, lurrarekin batera, baina kasu hontan ditugu 3 elementu gutxienez. Bueno, ez, 4, baxuare gehitu berdegulako. Daukagu pianoa, daukagu teklatu elektrikoa eta daukagu rhythmic gitar. Konkretuki rhythmic gitar. Zegero dago lead gitarra. Beste zerbait iten duna. Orduan, entzun dezagun pixkat guztia, osea, banan, eta ea entzuten dezuten nola dijoan osatzen, digamos, gure erekin hau edo gure historia hau enpastatzen duen zatitxoa, erdiko zatia. Hasi gaitezen pianotik, leheno entzun degula, piano sartzen da, uste da hasieratik. A ver. Ai ez. Nastu naiz, kakazarra. Hemen. Orain. Piano elektrikoa gehituko diogu. Iaz da nabaritzen, piano elektrikoa. Nik uste suabizatu iten dula pianoak iten duna. Ez dauka hainbeste karga ritmikoa, kolorea ematen dio. Bazen gitarrakin. Ja, osea, ez dago baxua oraindik eta ja funtzionatzen dute 3 hauek bakarrik. Horreitik, erritmoa oso garrantzitsua da harmonikoetan, instrumentu harmonikoetan. Ze bestela ez dauka zentzua jotzen nahi dianak. Eta azkenekoz, baxua. Oin bai. Oin azentzua dakanak. Eta bateria gehitzen malima diogu. Osa, honi falta zaio ahotsa. Ez du geixo ber. Eta badago goza bat ahotsean ere,
estribilloari izten den horietan, eta da, ahotsak marka ritmiko haundi egiten duela, alegia, 2 eta 4, entzuleako katzeko, bateriari da tuntunka, tuka, hori da 2 eta 4, bat, ka, bi, ka, ez? Bat, bi, hiru, lau. Eta ahotsa, bai, badagor, azento bat, 2 eta 4 horietan oso bateratu da dijoana. Estiloa delako, estilo funkia delako, eta 2 eta 4 jumberdalako, nahi eta nahi ez. Baxua ez, baxua batean dijoaz, hor dago grazia, batzuk dijoaz toki batea, batzuk dijoaz beste toki batera. Eta horrek tentsioa sortzen du. Eta tentsio ritmiko eta harmoniko hori oso garrantzitsua da, abestia interesgarria izateko. Ze hemen, adibidez nik popak indakaten arazua da, eukiritzazkezu 4 akorde, 4 minututan zehar, behin eta berriz errepikatzen, ez da aldaketa txikiena ere gertatzen akorde hoiekin, beti toki berdinean erortzen dira, oso aurre ikusi dezakezu dana. Eta aldatzen diana dira igual, sintetizagailu ezberdinak, edo sonikete ezberdinak, edo gorakada beste toki batetik dator, baina ez dago tensiorik. Ze beti da berdina, melodia aldatzen da, horretik ekizu estribilloan sartu zehala, baina progresioa berdina da. Ez da ezer gertatzen da, horrek, nahi horrek pertsonari aspermena sortzeit eta ordia olako abestiekin, progresioa aldatzen dela, badakizu estribilloan sartu zehala. Aldatzen dela, ez daudela guztiak toki berdinera juten, baizik eta bakoitzak bere tokia dakala, eta toki hortan jotzen dute, eta ez dia molestatzen, eta bakoitzak bere tokia topatzen du, bere jokua daka, baina guztiak elkarrekin doaz. Eta hor daka interesan ikustea abesti honek, eta horrek iten du gainera baita ere oso, horreitik da zaila hau ondoitea. Ze daude, ez dakitzen bat pertsona bakoitza bere gauza ezberdina iten, eta ondo sonatzen du. Ez dago ezer soberan. Ez dago ezer soberan, da hori benetan merito handia da. Baina, bueno, guazen jarraitzera, azkenik, melodia. Melodia ona izateko itxaskorra izan behar da. Osa, hook bat duki berdu, engantxatu inbertzaizu nola bait, jazta, zuk badakizu September dala, edo, do you remember? Osa, zuk hori entzuten dezu, badakizu za bestidan. Eta ez bakarrik 4.000 aldiz entzun dezulako, eta ikonikoa dalako badia hori, ze badiak ez du ezer esan nahi, baina hemen geratuta, da rollo asereje. Osa, zer da asereje? Zer esan nahi dauka aserejek? Ez dauka? Eukiko du, ez? Bai? Zeizkuntzatan. Asereje, bueno. Asereje, deje, betu, betezte binoua edo nola zan? Teoria batzuk badaude. Edo, numa, ie. Horrek ere esan nahi dauka? Esan nahi dauka, niretzatez, baina... Beste hizkuntza badalako. Osa, niretzat hori onomatopegikoa da, baina, bueno, osea, olakoak daudenian, eske, jazta, osea, melodia hona dakazu, eta bestia eraiki dezakezu horren inguruan. Eta besti on bat eraiki aldezu horren inguruan. Ez que ezin da ez abestu, abesti hau. Ez. Eta ezin da ez dantzatu. Hori da. Osea, bi gauzak. Horretik da oso abesti ona. Hori bai, melodia principalaz gain, kontramelodia pila bat daude, baina pila bat. Eta aldezu aukeratu entzule bezala, pues ni ez naiz izango lead singer, ni izango naiz trompeta 3. Eta trompetan zatia abestu dezakezu. Eta hori, iruditzen zait, superpolita, oso barrokoa, oso rokoko, eta oso, ez dakit, olako estiloko musika izateko dauka orkesta zentzu oso handia, eta klasiko zentzu oso handia. Ze musika klasikoan ez daukazu melodia principala, azkazu 4.000 gauzaldi berian, eta zentratu zaitezke nahezun hortan. Eta hemen bai, altza izan pianista nahi bali maizu, altza izan gitarra nahi bali maizu, ze bere momentu ere badauka. Nahi bali maizu, altza izan trompetak edo tromboiak. Hori, iruditzen zait, fascinante. Entzun dezagun orkestaren zatia, ze segituan identifikatuko dezuen ikuste. Kongak afinatuta daude, por cierto. Paspare. Beharran bezala. Oida. Hemen da, hirugarren gitarra bat. Piskat aurra ingo deu. A ber, piskat aurra. Hemen gaude estribilloaina. Tromboiak daude melodia principala egiten. Ba-duri, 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 ba-duri.
laguntzen daude. Baina aldi berian, sokek badaukate behaien melodia. Oso errexena baritzen dela zati aldatu dugula. Hori, esatizuet gaur egun abestetan ez dela inbeste nabaritzen. Ez da inbeste nabaritzen. Osea, hemen orkestazio zentzua da, hemen idatzi indute apropos abesti ontat, Josus, esangoet? Honentzat. Eta hori, niri iruditzen zait, ez dakit, oso ondo da hoin da. Entzun dezagun dana batera orain, dana batera, eta nik uste, ja, eman dizuten txapa eta gero. Ja, ulertuko ez zuela zer buruz aina izen, esaten detenean, uste pista bat borratu etena nahi gabe. Hoi da. Ez dago piezarik soberan, danak enkajatzen du. Eta, no se, niri iruditzen zait, onena. Asmatzen dezuen zer kentzen duten. Zer kendu dut. Zintzarri, ez da? Eta horrekin batera, orkesta. Jarri? Bai, eske buklean sartu eta unai babe. Joan la leche, a ber, benetan batzutan, igual inigo, ideia hona izan da, baina horrengoan zuen kargatuko zea audioa, ze. Maialenek erabaki zuen berak bere ordenagailutik egingo zituela mutin, desmutin eta pistakola nola erakutsi, eta nik bere esku jarri dute teknologia. Zen puntutan jarriko dut, bestela. A ber, Jesus. Kendu dut orkesta berriro. Zer kendu dut hain? Pianoan kendu dut. Bueno, no sé, baitare egia da nola, nik badakiten zerri erreparatu behar dioten errexo dela, baina bueno, edozein kasutan, abesti honek igual ditu, ez dakit, guztira berez, baina igual 30 pista edo, ziala gutxi. Osa, guztia analizatzen bali mazu instrumentu guztiak. Eta nahasketan lortu dute guztiek bere tokia aukitzia. Eta ez dula ezerk sobratzen. No sé, ez dakit transmititu izuten, zergatik dan abesti ona, baina saiatu nahi gutxien. Entzungo dugu abestia azalpen guztiak eta gero. Tira, bakaso entzulak pentsatuko du nahikoa badula kantu honekin aste beterako, ze buelta eta buelta ibili dugu, baina Maialen Tellabidek bere ezurdura aztertu digu, zergatik den kantu ona, eta zuek dantzatzeko moduan jarri bazaituztegu, ez da gutxi. Bestalde, kuriositate bat, singela batera zutenean, kantu bakarra zuen singelak, baina kantuaren 3 bertsio ere atera zituzten, alegia bat azkartua eta bestean moteldua, nahi gauza kutrea da, baina tira, nola baite singelaren espazioa baliatu behar zuten, ez da? Barkatu, Maialen. Bai, oso punteria gutxi okizuten abesti honekin, osea, ez zuten aurre ikusi zelako temazua zan, nik uste zenbat gustatuko zuen, eta gauza bat esango izuet, ez dakitan musikari ofizioa dakatelako, nahi berdin dit abesti bat 50 aldiz jarraian entzutea. Ulertzen dut entzuleantzat ez dela hain errexea, baina, bueno, gajes del oficio, es lo que hay. Abesti bat eraikin bada. Berdituzu zati guztiak, ondo orekatuta egotea. Erritmoa litzateke gure zimentua. Harmonia litzateke barruko bigak eta egitura osoa, eta melodia da fatxada bat, da lehenengo jasotzen dezuna. 3 elementuetako bat aldatzen bali madezu abestia desberdina da, edo eraikina desberdina da. Pues abestiak berdina da, edo historio bat kontatzea bezala da. Orduan, pues, zakit, azterket abesti on bat
osea, abesti bat zergatik den ona aztertzerakoan, saiatu gaitezen danok, entzun ben esfortzu hori egiten, eta ia benetan guztia errespetatzen. September moteldua ideia txarra izan zen, baina tira horrelaxe egin zuten eta horrelaxe kontatu dizuegu. Goizeko 11:37 minutu aurrera goaz eta tira azken egunetako Gabonen hainbat kontraesan eta kontuen inguruan aritu behar dugu zuekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Beste kantu puska. Hauxe. Sing, sing, sing of the mistletoe. Dance, dance, dance by the fire. Keep the golden songs alive with an old church choir. And you can hang your lights on me. Love, love, love under frosty skies. Arm in the snow. Tira, gure txatera begirare jarriko gara, Mentxe daukezue momentua gurekin bat egiteko, nahi baduzue behintzat. Ze azken 20 minutu txauetan nahi ditu hainbat bazter nahastu eta horien artean, tira, Gabonen azken egun hauetan bizitakoak. Azteko, lehen mota honik galdera, kotio izaleak zareten bai ala, ez? Eta... Ez nik ez egit ez da zer den. Hori izan behar nuen, lehenengo zazu beharko genuke kotioi bat zer den. Nik ere ez dudalako argi festa bat eta kotioi bat zertan desberdintzen diren, kotioiak baute dituen beti eduki beharreko elementu batzuk, beti berak ez, herri guztietako kotioi guztiek baute dute elementu hori. Izena berere kuriosoa da ez, kotilloia. Bai. Eske nahi kotila handi bat iruditzen, baina, bueno, no sé. Oso ondo? Horraino nere espiritu nabideño. Nien ez sekula izan, kotilloi batean. Bueno, jakin ezazuela, Wikipediaren arabera, Frantziatik datorren dantza bat dela kotilloia. Kotillo. 1700 garren urtean gutxi gora bera, eta dela, elkartzen zirenean, koketeatzeko, hemen badauka elementu horrela bihurria, eta dantza bikoteak aldatzen joaten zirela, dantzaren abestiaren edo piezaren barnean, eta hori, gaur egun bezala, baina Versaillesen izan berrean, taberna baten, supongo. Bai, begia esan, naiz behin ere kotili batean egon. Irez. Baina imaginatzen dut, ez dakit, oparitxoak eta janzkera pixkate osatzeko gauzatxo batzuk oparitzen dizkizuela, egoten dela kotilloaren barruan edari batzuk eta jan batzuk edo barne. Igual zerbait oso estatu batuarra bilakatu da? Ez dakit estatu batuarra, nik esango nuke... Edo igual oso enpresako afariko zerbait edolako zerbait. Hirietan asko dira azken urteetan eta kotilleekin lotuta baimenak eta aforo arazoak eta ez horrelakoan bat ozkit burura arazoren bat egon eta... Duela urte batzuk txuri urdinen egin zen kotilloian arazo bat egon zen eta orain ez dut argi zein izan zen araza, baina bai gogoan dudala... Izot pistan? Bai. Urrengo egunean ez... Kubatetarako arazorik, ez? Izotza sobera. A ber, zer gertatu zen? Gogoan dut irudiak. Urrengo egunean, edabideetan, gurasoak euren seme alaben bilan, nerabeak izaten dira kotioietara joaten direnak edo horrela, eta... Bale, nerabiak pixkat kontrolpian eukitzeko eremu baten da baina hori kasu hartan, baina adibidez nik hemen gertuago bizi izan dutena edo ikusi izan dutena, hor jende heldua ikusi dut Instagrameko bideoetan, eta jende heldua esaten dudanean 50 urte darteko jendea. Beraz, gaztetxoak ez dakit. Gauretako festa bat, gauretako farra. Festa bat bakarrik, leku berdinean egiten duzula, aforoa kontrolauta dagoela, zure tokia baduzula. Gomidapena berdezu. Ordaindu egin baduzu sarrera. Bale, begira, txuri urdinean gertatu zena zen, hain justu, Inogok esan duena, etzela egia izan. Hau da, aforoa, etzegoela...
kontrolatuta. Bai. Ai, ba. Eta orduan, jende gilegi zean, eta bueno... Abalantxak eta egoteko arriskoa izaten da. Hori gertatu omen zen, bai, ez omen zeban, bale. Bai, horrelakoak, bueno, edozein beste motatako festetan eta kontzertutan eta gertatu daitezke, baino egia da nik gogoan nuela, Donostiako Txururdinean hau gertatu zela. Ni pasaden urtean egon nintzen lehenengo aldiz kotilloi batean. Eta? Oso gustora, ederki, goxo, abenduko 31 izaten du ez, jendeak parrandara, bai, nik gaur parranda egingo dut, ezakize, abenduko 31 da, hotza egiten du. Gauean. Bueno, ja ez. Ja, aldaketa klimatikoaren ondoren gutxixiago. Osea, Gabonetan elurra iten duen imaginario hori, ja nik uste albo bate utzi berdegula, Baina, bueno, nahi bali maduzu, Gorkak esan du, berari dotore jaztea gustatzen zaiola, nahi bali maduzu dotore jantzi eta hola soineko txobatekin atera edo, ez? Pixkate, hotza egiten. Elurrik ez egongo, baino eren egun... Bai, 6 gradu goizeko seitan egiten zuen. Bai. Bueno. Ez. Kalean egoteko, bai, lasai gustora asko kalean zaude. Pero, jungo, zea honezkeo. Bueno, hori, hotza egiten duela horrelako gauetan, eta orduan eskertzen duzu leku bat edukitzea, goxo egoteko, ze bestela gertatzen dena da, bueno, mundu guztiak taberna zuloan egon nahi duela, kanpoan hotza egiten duelako, eta bueno, jende gehiegi, agobioak gertatu daitezke. Eta orduan gustora egon nintzen, leku itxi bat zelako, goxo egon delako, lagunekin joan nintzelako, musika gustokoa genuelako. Bien, garrantzitsua. Oso garrantzitsua. Eta bueno, divertigarria izan zen, bingo bat egintzela goizeko 5 edo horrela. Bingo moduko bat ez nuen ezer irabazi. Ez nuen saririk kaso. Baina, bueno, ondo egon zen behintzat, bueno, bingoa, edateaz gain beste ekintza bat edukitzeko gauean, eta jendea elkartzeko, eta ez ezagunekin baita ere, honek, azupa duzu 25, nik 27. Los dos patitos. Horrela, eta oso ondo. Hala ere, ez dugu esperientzia errepikatu. Ara, vale. Horrelakoetan... Ondo, baina... Hemen, ligatzeko asmoarekin ateratzen bali mazara 31 esaterako, eta kotioi batean zaude gertadak izuke, ordu bete berandago konturatzea, hemen ekuazioak ez di funtzionatzen. Eta ezin dut emendik, Hau da dokan jendea. Baina, bai, niri gusta ez daite kale giro hori egia esan, nahiz eta hotze egin. Lenguan barrandaratera nintzen eta jende pilo batekin egote hori, eta egia da gero musikari talde batekin topatuta azkenean bukatu benula, ez da izen bat disko zuzeneko eta gauza aztertzen, baina bueno, izketarako aukera asko ematen du, taberna sartu, atera, jende berria topatu, hasi nintzen parrandan lagun batzuekin eta beste batzuekin bukatu nun, bueno, holako trasbase... Bai, trasbase horiek usan ez zaizkit. Baina, bai, ez dakit, hirietan usut joera gehiago badagoela, afari gehi kotilloia ere izaten da leku batzutan. Hori izaten ari, kotilloia izan liteke afalostxokoa baina amabia pasata gero hasten dena, edo aurretik afari da guzti. Bai, hori hotel askotan egiten dute, uste dut, ez? Iruditzen zait, hemen inguruan hoteletan egiten dutela afaria eta festa, eta... Bai, bueno, ondo dago. Afaldu azkenean, bueno, hemen, Euskal Herrian behintzat badugu ohitura mahatxak jatekoa, edo behintzat esna mantentzen zara kanpaikadak gero eta gehiago gostatzen da hori ere. Iritsi arte, bai, gero eta gehiago. Ikusi nuen txio bat, ez dut gogoan hor jarri zen, baina jartzen zen, aizu eta aurten ezin alditugu kanpaikadak 10 aurreratu. Eta viralizatu zen, jendea ados zegoen, ze luzea egiten zaidan, bagian goizegia faltzen bali baduzu, gero amabiak iritsi arteko tarte hori, ze luzea, bai, goixo, galbana. Gero eta goizago, izten dituztela tabernak arratsaldean, eta horrek ere egiten du, ez lehentxeago etxera joan, bazkari hasi, segun eta ze martxa dagoen etxean, ni adiez gurasoekin nintzen, 3, eta, bueno, bai, jan eta ez jan, berandu xamar hasi ginerako, nahiko erresiritsi ginen kanpaikadetara, baina gogoratzen ditut beste urte batzuk, nun luze xamarre egiten den, bai, eta... Berandu hasi behar duzu afaltzen. Bueno, gero egia, nik naiz eta lo hartu nun amabiak baino lehenengo petardua botan zutenian, nire txakurra, noski, esnatu intzan, eta kaka ematen ez izan, orduan, pues, esnaban berri izan, nun gutxienez ordu bat akarte. Txakurrak ez du kaka ematen dute petarda botatzen. Hori da. Bueno, bai, baina ni zapaltzen hasi izan, ni esnatzen, ze etzaia gustatzen beldurra daukanean, argia piztea nahi du. Eta orduan horren ginen ordu bat akarte. Usteet pixka bat regulatu dutela petardoen asuntua, Bueno, eta gutxienez deban ordu batak arte egontzian. Baina beste urte bat, hori urterokoa da, hartuko dira neurriak ez dakizer, baina gero nor kontrolatzen du hori. Bueno, badeban ordu batetan isildu intzian.
Osa, ez dakite... Tolosan etxe bat isu eman zioten, eta horeretan beste eraikin oso bati. Osa, oain dela, osa, erenegun. Benetan, Goizeko, ordu batak pasatxo ziren, ordu bat aterdiak. Bueno, horeretan familia batek guztia galdu du, dena galdu du, etxe... Bueno, eta beste hainbat lekutan galdu izan dute, trintxerpen eta... Trintxerpen duela 8 urte, uste izan, trintxerpen duela 8 urte 43 familia geratu ziren etxe bizitzarik gabe, eta etxetik kanpo bizitzen. Neurrien artean, adibidez, egurrezko eraikinak dauden eremuetan, guztiz debekatuta behar du, horrelako bat erabiltzeak. Uzot konta handi euki bar dela ere, garai hauetan egia normalean gehiago edo gutxiago basoak eze daudela. Baina baserrietatik ere askotan zu artifizial olako festivalak egiten dira, eta iritxiko da urteren bat, nun garai hauetan gertatzen da dagoeneko. Haize pela, ego haizea, bizpairo egunetan edo astebetean euririk eginez, eta dena lehor xamar dagoela, mendian ere zutemoa sortuko dugun. Ni ez naiz bat ere zalea egia esan, enitzake nabarduretan sartuko, eraikina egurrezkoa bada, edo ez da, nire uste dut argi geratu dela azkeneko urteetan zenbat kalte egiten duten etxaferoek, eta horrelako kontuek, adibidez, horeretan gertatu dena kontuan hartuta, edo trintxerpen gertatu zena, edo Tolosan gertatutakoa, baina baita ere Maialenek aipatzen zuena, animaliek ze gaizki pasatzen duten, eta ez soilik animaliek, hori esan behar nun, pertsona autistek ere oso gaizki pasatzen dute, ze askotan animaliak kontraargudia ere erabiltzen da, ez? Animaliak, ez balin bazara gai empatia sentitzeko animaliekin, agian beste gizakiekin bai, eta orduan jakin dezazun, adibidez, autismoa daukaten pertsonek oso gaizki pasatzen dutela horrelako kontuekin. Eta gainera, ez da divertigarria, eta gainera, ez dio festari aportaziorik egiten. Beraz, nahikoa dugu, ez da. Eta gero, parrandan egon, eta bapaten ikustea, norbaite boto dela petardo bat zugandik metro batera, kriston trastea, eta justu erreflexuak belarriak tapatzeko. Gorra gatu zaitezke. Gorra gatu zaitezke, batzuk belarriaren erabileraz edo entzumenaren erabileraz ere bizi gara, eta liada bada, batzutan eukidezakezu tinnitus edo transitorioa, eta joan da, edo beste batzutan bizitza osorako, eta tinnitus. Timpanoa zulatuta, eta bai. Eta gero aparte, niri beti gabonak iruditu zaizkit, justifikatu gabeko gehiagikeria. Baina hori nire iritzi pertsona. Osea, asko jaten da, asko edaten da, zarat asko iten da, argi pila bat daude, jende pila bat dago, derrepente, gauza pila bat erosten dira, más o menos nik uste epidemia hau azten dela beti Black Friday horrekin, berapenak aprobetxatzen dira, ja azteko gabonetako pariak erosi dituzu, ez dakiz, aprobetxatu ja horrekin aztezea, argiak abenduak batian toki askotan argiak piztuta daoz, eta ez dakit, nahi pertsonalki iruditzen zait, ulertu dezaket erlijio aldetik badaukala bere ospakizun zatia, baina erlijiosoa ez baldin bazara, aitzaki kontua da, nahi jai egunak eukitzia oso ondo iruditzen zait. Hortaz ez naizke jauko, baina egia da iruditzen zaitela askotan, gehiagikeria, gabonak dira gauza guztiak alobestia iteko momentua da, ez da, niri pertsonalki ez zait gustatzen. Da gero, dana esan, berda, mundu guztiak ez dauka familia hon bat. Eta igual ez ez zure familiakin egon nahi, eta egoerak behartu ita zaitu. Eta hori ere ez da erresa tragatzeko, edo, no sé, ez dauka familia hon, edo ez dauka familia normatibo bat, edo familia elkartzeak arazoak sortuko ditu bai ala bai, horrek alako ansiedade edo tensioa sortzen du denengan, ze badakizu topatze hori ez dela erosoa izango. Bai. Deskantzatzeko aprobetxatu da, espaldi ikusi gabeko lagunekin gehatu da hori, dudi gabe, hori beti, merda. Jende asko ere egiten du, ez, kanpora joan eta ies egin. Gure hartakuso bezala, Lanzaroten, Kanarietan ondala. Eta dago, ez? Hendik ez aitzuli? Ez. Maja, joder. Horregatik gaur ez da gurean? Oporretan da bilarkakuso. Gehiagikeria ibatu duzue, gabonetan dena dela asko eta gehiago, baina, aurten minimalismo zantzuak ere ikusi ditugu, Nun? Non?
duzu ikusi kanpaikadetan, zen minimala Anamenaren soinekoa, zen minimala Cristina Pedrotxeren soinekoa, zen minimala Jenni Hermosoren soinekoa. Lotura begibistan. Bueno. Ez que egia esan gauza bat aitortu behar dizuet. Minimala... Aspertuta nago, nazkatuta nago. Gabonen jaiterra naiz, eta zu etxara, eta nahi Gabonetan hau etxe gustatzen, eta gero ez da bai da hori eduki dugu, eta ja pixkat ja da astuna da. Vale, Anamenaren soinekoa... Guazen. Anamenaren soinekoa minimala zan. Baina bere aurkezle bikoteare egin zuen adin diferentzia etzan bat ere minimala. Etzan bat ere abismala. Hori da ez? Privilegioetan, askotan privilegiotaz hitz egiten dugu, eta Gabonetan noski privilegioak oso agerian geratzen dira, ez baita berdina nola ospatzen dituzun Gabonak, diruduna balin bazara edo familia sare sendo bat balin baduzu edo ez, baina badago beste privilegio bat edabidetan ikusten duguna egun hauetan, eta dela gizonek duten privilegioa ez argal, ez guapo eta ez gazte izateko aukera daukatelako. Eta jantzita egoteko. Eta jantzita, baina arropa gain diot, Bai. Naiz eta berdin jantzita egon, eta gertatu liteke, naiz eta datorren urtean berokiekin agertu denek, nik uste dut ez dela gelduko orain arteko privilegio hori. Neskak izan behar, aurkezle emakumeak izan behar du gaztea, izan behar du argala eta izan behar du guapa. Edo behintzat 3 horietako bat, edo gutxienez bi bete behar ditu. Gizonek ez, eta Espainiar estatuko telebistei begiratuta adibide asko ditugu. Cristina Pedrotxe da argala, da guapa eta da gaztea, eta ondoan du Alberto Txikote, ez dela gaztea, ez dela argala, eta guapa, hori subjetiboagoa da, baina niri bintzat ez zait estandarretan ez da sartzen. Eta hori joera bat aspalditik datorrena ez, lehen ikusten genuen beste telebista kateetan, agian Ane Igarti buru duela urte batzuk, gazteago eder eta argal, eta alboan Santiago Segura edo Jose Mota ez direla hori. Ez dituztela kanon estetiko horiek bete behar. Hemen niretzako arazo gehigarri bat dago, eta da evoluzioa ez dela gorputz edo edertasun ez normatiboak onartzera bidean, baizik eta naiz eta kasu hauetan ez den gertatzen gizonezkoen eredu normatiboetara ari garela jotzen. Alegia, ez dugu emakume ez normatiborik ikusten aurkezten, baina gero eta gutxiago gizonez normatiboak. Gero eta gutxiago ikusten ditugu gizonez normatiboak. Kanpaikadetan ez da gertatzen. Esan dut ez kanpaikadetan ez, baina beste esparru guztietan bai. Ikusi besterik ez dago telebista. Baliteke, pentsatzen noen kanpaikadeta zari ginen, eta hain agerikoa den kanpaikadetan. Ez dago normopesotik kanpoko mutilik, ez dago kanon estetiko normatibotik kanpoko mutilik, gaur egun, orkestelanetan, ieinon, salbuespen, txiki batzuk salbuespen, eta normalean lotuta edo komisidadearekin, edo veteraniarekin, ez? Ramon García bere 70 urterekin, Anamenak 26 ozen moduzka. Horrelako zerbait. Horrelako eretuak. Barkadiza gutela iparraldetik entzuten gaituzuen euskaldunek, ze badakigu hau oso joera espainozentrista dela, hegoalde zentrista dela, kanpaikadak, mahatxak eta historia guztioek oso Espainiar estatuaren zerbait dira, eta hego Euskal Herriko euskaldunok nahiko barneratu ditugunak, baina, pentsa, Euskal Telebistak ere egiten du kanpaikadak, hori bai, akaso inork esango zuen, saio bat elebidun egitea eta hortxe elebidun garen ontzako mezu guztiak errepikatuta entzutea, urte berri hon izan dezazuela eta ospatu eta urte berriak eman diezazuela ikaragarrizko poza eta zoriontasuna. Feliz año nuevo a todos. Os deseo lo mejor, el mejor año. Ahora en inglés. Happy New Year. Baina Euskal Telebista Publiko aipatu zu eta hemen ñabardura datik inberdu dela, agian asarratu egingo zizkit, eta Julen Telleria gaztea guapo eta argala da, Bai. Hori da, kanpaikadetan esan dudala beti direla emakumeak gazteak argalak eta guapoak. Normatiboa. Telleria, bale, ez? Guapo izatea jutzio, golako maten. Julen Telleriak bai betetzen dituela beste kateetan emakumei eskatzen zaizkien irizpide horiek. Baina horrek ez du justifikatzen, ez? Esanet, berari ere presio hori egozte zaio seguraski. Eta seguraski berak ere vigilatzen du nolabait bere itxura, eta presio hori sentituko du nolabait agian. Agian igual urteekin konturatuko dena da, igual beraritzaiola baztertuko hemendik 15 urtera, da ordea bere lankide emakumezkoari bai, ez? Baina bai, nik esatizuet, oberena da telebista ez piztea. Eta irrati entzun? Esan behar du, Euskal Telebistak
zerbait ondo egin badu, da ereduiek hautsi dituela, ze Afrika eta gazte-gazteare ez da izango, 54 urte, bueno, emakume heldu bat esango dugu. Baina ederra eta argala, Hori bai. Esan dugu iruetatik bi betetzen ditu. Bai, bueno, ez dugu aportuko, urte batetik bestera horrelako aurre iritzi edo joera eta horrelako mikromachismo eta horrelakoekin, baina, bueno, nik uste dut geroz eta jende gehiago hartzen ari dela, geroz eta jende gehiago hori erridikuloa iruditzen zaiola, hori ez. Matxak jateko telebista piztu eta ikustea gizon heldu bat ondo jantzita eta bero eta alboan neska erdi biluzik dagoena. Eta nik uste dut puntu hori hartzen ari garela, geroz eta jende gehiago kexatzen dela eta aldaketarako bidea gertuago ikusten dudala. Hori bai. Aiez, Gorka Santestebanek kanpaikadak ematea izango litzateke aukera bat, berak dio, bere burua proposatu du. Bueno, bai, duela 2-3 urte Ibai Llanosek egin zuen kanpaikada alternatiboak edo eta arrakastatxoak izan ziren. Twitchero modura edo inditzake Gorkak. Bueno, eta alera guztiz ere, entzule, nik behintzat bai ulertzen dut, Gabonek badutela batetik gure jatorrian ere bazen argi berria ospatzeko, eta hortik izena, egu berria ospatzeko joera, solstizioarekin bat eginik, eta hori kristautasunaren iritxeren aurrekoa zela, noski, eta bestetik, naiz eta hau inposatuagoa den nolabait, egutegi bat badugu urtea amaitzen da, eta ulertzen dut jendeak nolabait, markatu, behar izatea, ziklo bat amaitu eta beste ziklo bat hasi. Nolabait mugarri bat jartzea, horrek laguntzen diolako, ez dakit nola, balabalin bada, oso ondo. Eta hori ez da iraila. Neretzat urte irailean hasten da. Ez da urtarrilean hasi. Zuetorri zara septembera bestia hitz egitera eta berriro nahi duzu. Eta beste batzuentzat urte hasten da, beraien urtebetetze egunean, orduan egiten dute klik aldaketa hori. Kurtzo hasierakin haste zait urtea, ez urtarrileakin. Ez dakit, baina bakoitzan mobidak, ez? Nola organizatzen den kronologikoki. Nahi duzunean pasa urte berrira, baina ez dago 12 match jan eta babuaren egin berri matasuegras batekin. Eski gero hori da. Sobreaktuazio joera hori, matasuegrasa txaloak egitea, txalo zerri, nola? Gaueko 12ak dia, ole, denbok aurrea jarraitzen du. Nei hori pixkat koste egiten zidoi. Eta niretzako azkenean Gabonek ematen duten gauza honena da, musikaren inguruan aitzakiren bat izatea zerbait egiteko, festa guztiekin ere musika inguruan aritzen gara, eta udal musika banda ikustea kaletatik jotzen, Mesias harri eta kantatzen dutenen 24 arratsaldean, eta horrelako kontuetan, nik bintzat gozatzen dut, eta bakoitzak topatzen ditu gurtxe gure aitzakitxoak, beraz, gustoko badituzue ondo, eta bestela ere, topatu heldulekuren bat, egun hauetan, alik eta ondoen aritzeko zeoraindik, badator berriro, marmotaz dei, errege gaua, eta guztia. 20 segundu eguerdiko amabietarako pagoaz, Lenteia bide datorren aster arte, Julen Goikoetxe Arbegozo datorren aster arte, Goiuri Ezeizarandia zuetzara libratzen bihar arte zuen zule ondo izan, hasi aldezun ondoen urtea, eta bihar goizeko 10:05 hementxe naiz irratian bigarren kafean orain informazioarentzat txanda. Keep calm and bigarren kafea.